Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, atzo Amaiaren astelenak ostiral zaporea bazuen, nire astearteak astelen zaporea du, baina pospozik nago. Gaur liburutegia liburutegia ez. Gaur laborategia liburutegi bihurtuko dugu. Hori pasatzen zaizu hau beti izan delako liburutegi. Hori izango da. Zure besoetan lapurno bat liburuaren usainak iraun bitarten eta gero Gaurko egunez jaio zen Patxi Zubizarreta, euskal idazle oparoa. Helduen literaturan eta itzulpengintzan lan asko egindakoa den arren, haur eta gazte literaturan argitaratutako lanengatik da bereziki ezaguna. 4 aldiz eskuratu du haur eta gazte literaturaren Euskadi saria 1998an gizon izandako mutila lanarekin, 2006an Pantaleon badua liburuarekin, 2010an Xiaten zinen bidaia miresgarri lanarekin, eta 2019an Korri Kuru Korri lanarekin. Eta Alessandro Bariko gaurko egunez jaio zen, Italiako literatura garaikideko idazlerik ezagunetariko bat da, bai eta kritikari musikala eta zine zuzendaria ere. Bigarren kafeko kideoi zeta liburua asko gustatzen zaigu. Mujer hecha de algodón, de seda, de hierro puro, quisiera que mi mano fuera la mano que talló tu pecho blando en material tan duro. Gaur 140 urte Virginia Woolf jaio zela. Woolf 20. mendeko idazle garrantzitsuenetakotzat jotzen da. Barne bakarrizketaren teknika narratiboa eta estilo poetikoa dira eleberri modernoari egin zizkion ekarpen garrantzitsuenak. Gainera, hil ondoren bere gutun eguneroko eta saiakerak argitaratu zituzten, eta horrek ondare oso baliotsua ekarri die bai etorkizuneko idazlei, baita ohikotasunetik ateratzen diren obrak bilatzen dituen irakurleari ere. 1882an jaio zen, Londresen. Woolfen haurtzaroa intelektualtasunez inguratuta egon zen. Bere etxean artea, politika eta giro liberal bezain konplexua arnasen ziren. Hala eta guztiz ere, anai-arrebak izan ziren unibertsitatean ikasi ahal izan zuten bakarrak. Etxeko emakumeak, berak, etxean geratu behar izan zuelako aita zaintzen. Virginia 13 urte zituenean, 1885ean, ama bat-batean hil zitzaion sukar reumatikoak jota. Un horretatik aurrera, artean nera bezala, gogo aldarte depresiboak pairatzen hasi zen, kroniko bihurtu zirenak, eta askotan animoz aldarazten zutenak. Bere obran eragin erabakigarria izan zuen, gorabera emozional horrek markatu zuen bere bizitza. Literaturaren alorrean egin zuen lehen lana Melimbrosia izeneko antzeslanarekin izan zen 1908an. Lan hori izan zen bere lehen eleberriaren oinarria 1915an argitaratu zuena Bidaia amaiera izenburupean. 1925an lortu zuen ordura arteko arrakastarik handiena, Dalloway Anderea liburuarekin, eta 1929an Gela bat norberarena argitaratu zuen. Emakumeen unibertsitatean emandako hitzaldietan oinarritutako saiakera feminista, literaturan emakumeen papera aztertzen duena. Bertan planteatzen du, emakume batek dirua eta gela propioa izan behar dituela fikzioa idazteari ekin nahi badio. Hain famatua egin den hipotesi hori euskaraz irakurri dezakegu. Maria Kolerak itzulitako Gela bat norberarena liburuan. Liburuan asko hausnartzen du sexu baten segurtasun eta oparotasunaz, eta bestearen pobrezia eta segurtasun gabeziaz. Ez asmatu zeinek gozatu zuen oparotasunaz eta nork segurtasun faltaz. Azaldu beharrik ez duzu Maitena. Gizonek lehena eta emakumeok bigarrena.
Ia 100 urte pasa dira Virginia Woolfek esaldi hori esan zuenetik, eta tamalez, gaurkoa izan ziteken. Emakumeon segurtasun falta hori agerikoa da eguneko albisteak entzuten baditugu. Bota lehenengoa. Atzo hasi zen Gipuzkoako serie bortxatzailearen aurkako lehen epaiketa. Zehazki Beasainen 2019an egindako sexu erasoagatik epaitu dute astelehen honetan. Lehen saio honetan errudun dela aitortu du erasotzaileek, naiz eta esan duen ez duela 2019ko uztailaren 13an gertatutakoa gogoratzen, alkola eta droga kontsumitu zituelako. Bai, berak oroitzen ez duela esango du, baina biktimak ziur ezingo duela jasandakoa sekula ahaztu. It gets better in time. You say to pull myself together, pull it together, you'll be fine. Tell me what the... Eta bihar hasiko da Sara Pinaren senar eta ustezko hiltzailearen aurkako epaiketa. Urtarrilaren 11an atxilotu zuten Boisredon herrian, Bordeletik gertu, eta gaur ekarriko dute Nafarrora. Hilketa delitua egotzita epaituko dute. Eta hauen artean albisteon bat aipatu behar dugu, abortuaren aurkako kartelak hiriko markesinetatik enduko dituzte Gasteizen. Elkarte katoliko batek jarritako kartel horietan, abortu kliniken aurrean otoitz egitea primeran dago jartzen du. Ara, falta zana, Elizorekin egin dugu topo. What is it about Birmingham? What is it about Buffalo? That they hate them? Baina tira, Errusiar mendi honetan beste albiste pozgarri bat behar dugu goia jotzeko. Nik badut bat, herri urratsek badu data. Bi urteren ostean, senpereko lakura itzuliko da festa. Maiatzaren 8an izango da eta aurtengo leloa itzulera izango da. Eta beste albisten badaukat nik. Dona Peianiz Nieto dator gurera. 2022ko bere lehen agerraldia izango da. Eta esaldi baten inguruan arituko gara. Ni olakoa naiz eta ezin naiz aldatu. Bueno, zenbatetan entzun ote dudan esaldi hori. Barantza Santesteban Perez ere gurera etorriko da, 9:18 gau lanaren inguruan solastera. Eta Ruper Ordorikari bigarren kafea eskainiko diogu, hitz eman genion bezalaxe. Ba orduan ireki liburuak. Ez galdu horri markatzailea. Eta ongi etorri gure liburutegira. Urriak 25 ditu gaur eta aste artea da. Urriak edo urtarrilak? Urriak. Urtarriak. Ongi etorri bigarren kafera! Urrion guztioi! Urriak nire neuronak. Ba, hemendik diote Maitena rock and roll. Ba, gure rock and rollera partikularra. Maitena Salinas Beiztegi, arratsaldeon. Arratsaldeon Euskal Herria, plazerra. Urtarria durria, Goiuri. Urtarria. Goiuri ez Zarandi, arratsaldeon. Arratsaldeon eta ongi etorri Iñigo. Izketan ari zaizuena Iñigo Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 323 ditu, arratsaldeak 4 eta 9 minutu jo ditu oraintxe, eta urtarriak 25 ditu. Urriak 80 piku edo horrelako zerbait. Ongi etorri guztioi bigarren kafera eta baita zuri Dona Peianiz Nieto. Hemendiken Jon Lizek dio kapikua 3-2, bai, badakigu dagoeneko matematikaz, hainbat saiotan baino gehiago.
Argiak min egin zion, konorterik gabe utzi zuen. Atzera kontuaren ondarrak. A ber, hemen hasi dira Kaixo, Maitena Rock and Roll, Biba, Aupa Dona, Rupert Gaur, Inigo Urtarrilak, Baiet, barkatu, Urria ez, Urtarrila, Jon Lizek esan du, Kapikua, Irubiru, eta Gorkak aurreratu digu bere maite duta. Eta bere maite duta da gaurko klasea antzerkia. Ze, auskalo, sorpresa. Gaurko antzerki klasean zer, auskalo, sorpresa. Gorka barkatu. Gorka koma jarri zia zuena izaklaratzen eta beti goiuri behar dute itzultzaile. Fabeletako grafitietan. Eta hementxe Cabo Cañaveral 6 urteren kantuarekin abiatuko saioa, bide batez jakizue, bihar gurean izango dugula. Jokin, Jokin 6 urte daukate beti. Baina, kafe pixkal gizon honentzako. Jokin elortza izango dugu gurean, gainera, 6 urten elortza tarasko elkartzen dira, baina buruan beti, ez dakit, 6 urte taldearen kideak olaxe deitu izan ditugu, eta gurera etorriko den la gitarra hartuta, euren disko berria Cabo Cañaveral aurkeztera. Eta maite duten tarteari hasiera emango diogu, eta maitena zuri egokitu zaizu. Ez da, Ni hain nintzen, bakizu txikitan, klasetan bezala, ez? Irakasleak galdera bota bartzuenean inorrak ez ziola begietara begiratzen, justu bestalde batea behitzen hasten ziren esanez. Niri ez esateko ez, horrelako zerbait egitea. Otu zait, baina ikusten dut ez daukala, ez? Dona Pellaniz Nieto, arratsaldean. Arratsaldeon, dona. Arratsaldeon. Zer peio naukazun. Bai, okezola distira puntu bat. Ara. Eta ikusiet sorteak ere zure ondon jarraitzen dula, ze gaur ere furgoneta aparkatu duzu gure atean. Pasada bada. Eta ez dakit horra aparkatu dezakean. Bai, aparkatu dezakezu. Zer sentitzen da aparkalekua aurkitzen duzunean Tolosan? Kristona, zoragarria da, eta gaina hori atean, eske nahi asko gustatzen. Da metafora bat, esan nahi du gure bizitzetan leku bat daukala horre oso garrantzitsua. Beti, gure gati balitz parkin osoa zutzat. Ojalá. Eta pelote eta gero, badaukazu zure maite duta maitenari pixka laguntzeko. Bai, eskatek asko dona, bota. Bezken entorren kotxean eta entzun dut Friends telesaiaren banda sonora asko gustatzen zaidala eta bapatean, claro, nengoen, ostia, maite duta, konektatu etor denarekin eta askotan esaten dut, baina nire uste munduko pertsonairiko gustokoena Phoebe Bufferen pertsonaia da. Eta asko maite dut, eta uste onura handia egin diola pertsonai horrek munduari. Behintzat nire munduari. Pentsa, bukatu dugu Cabo Cañaveral hau eta... Ze honak zeaten. Hori bai, tempoa eta ez. Hala, olaxe, ja olatua parrean gaudela. Venga, Salinas, ez da zu gehiago prokastinatu egoera, ez? Ez dakit, hain beste gauza maite ditut. Begira, maite dut gauza asko maitatzearen, izaera hau. Amanganik datorkit. Nire ama da persona bat oso alaia, bai, benprosatzen nire, baina egia da, hau askotan pentsatzen dut. Nire ama da persona bat oso alaia, eta dauka begia, mundua ikusteko oso erabitxia. Artista ere bada, emakumea, margolaria da. Eta orduan, gauza txikienetan ere fijatzen da, argazkiak egiten ditu, eta dena iruditzen zaio aluzinantea. Eta hori da, baduelako umeek, izaten dugun, eta ni barne sartzen naiz, begirada hori, ez? Eta horrelako pertsonak maite ditut, oraindik begirada hori fresko mantentzen dutenak. Aparkaleku bakarrarekin donak furgoneta sartzen du, baina maitenak parkin osoa behar du, hainbeste amodio kabitzeko! Hori horrela da.
pentsatzen nun esan bertzen nula Maitenak oso gutxi behar duela sartzeko hor aitzaki bat maite duta asmatzeko. Bueno, modu askotara salditeke bai. Zuani, Ni oso ondo zein azure maite duta goiuri zizarandia? daukat maite duteza eta maite duta. Apa, No, zarekin hasiko naiz. ezakin, gero positibo bukatzeko. Bale, maite duteza. Bale, aktore ospetsu bat, abeslari ospetsu batekin ezkonduko da. Duela astebete edo horrela erabaki zuten. Bai. Eta orduan, abeslari ezagun honek, bueno, ezkontzeko eskatu dio eta oparitu dio, sekulako eraztuna. Oso tutorea, arribitxiekin, ziur nago oso garestia dela. Eta pisutxua. Abeslari honek, gizon honek, kontatu du aktoreari, emazteari oparitu dion eraztun hori, ze arribitxi dauzkan eta kontatu du, eta barruan esan du arantzak dituela. Ze, okurritze bazaio emakumeari eraztuna kentzea, mina ingo dio, ze maitasuna mina da. Ez zaidazu esan. Benetan. Tardun, maite dut ez egoera hori, baina maite dut ez, nola ari naizen sareetan ikusten elkarrizketa hori, eta eraztunaren argazkiak eta egoera goraipatzen bezala. Maitasun erromantikoak zenbat min egin duen. Baina zer romantikoak diren eske begira eskopitu dio eraztuna, eta eraztunak barrutik dauzka arantzak, eta klaro eskorrela ez du inoiz kenduko, ze betirako egongo dira elkarrekin, eta orduan, ez dut maite, Machine Gun Kelly, zuk eraztun hori oparitzea, ez dut maite Megan Fox, zuk eraztun hori onartzea, baina ez dut maite, beste mundu guztiak txalo egitea. Eta orduan oso aserren nago. Bai, eta ni zurekin bat. Erabat. Bueno, favorez. Nerekin. Zurekin bai. Bale, ino gadoz zaude. Bai, ala beharrez, eske amatxo maitiaz, ez perkala. Bai. Ze tristea. Baina, ze gauza, gauzak zer nasten dien, jendeak nola ez dauken genero perspektibarik. Bai, eta berak kontatu du, gizon sormen lana izango balitz bezala, ez? Osa, eraztuna oparitu diot, eraztunean jarri ditugu kolore ontako arribitxiak, eta eta barruan arantzak, ze, klaro. Hasiera hau bada, nik ez de jakin nahi hemendik hilabete batzuetara, urte batzuetara nola gongo diren, amatxo bai, esango dauke. Boixe, nor da piztia. Orkeizatzen Eta orain maite duta. Orain maite duta, bai. Rollo txarra okendu barra dokagu gainetik favorez. Bueno, ez dakit guztiz kenduko dugun, baina, bai. Bueno, irakurtzen aritu naiz, gurpildun maletak nahiko berriak direla, kontzeptua. Gurpildun maleten kontzeptu nahiko berria dela, eta lehenengo patentea da 1972koa. Baina, lehenagotik, badaude argazkiak, eta orduan, lehenagotik existitzen ziren gurpildun maletak. Eta orduan, emakume batek, ikerketa bat egin du, eta liburu bat idatzi du, kontatzeko nola, bai, maletak existitzen ziren, baina nola emakumeen gauza ziren, ezin ziren komertzializatu, ezin ziren saldu, bai, maite duta da, baina itxoin. Ikusi zaitut. Gauza da, eta ikerketa egin du, ez? Nola da posible, hori, gauza da esaten zutela, gurpildun maletak emakumeen kontua zirela, ze gizon batek ez ditu gurpilak behar, maleta eramateko, ze gizona indartsua da, eta aireportutik edo tren geltokitik edo dana dalakoa eraman dezake. Zixilik. Zango luke nero amatean amonak. Zaude isilik. Ez tegi izango da. Zixilik. Oixilik. Hoi. Eta orduan, asmakizuna hortzeon, baina inork ez zituen saltzen, ze emakumeen gauza ziren, eta orduan, emakume suediarronek horri buruzko liburu bat argitaratu du, eta nire maite duta da, liburu hori oso interesgarri eruditzen zaitelako, da The Mother of Inventions, asmakizunen ama, eta, hitz jokoa da, horrekin, ez, emakumeekin, eta asmakizun, eta asmakuntza hauekin, eta oso interesgarria iruditu zait, eta naiz eta emakumeen gauza izan, edo horrelako genero arrakala egon gurpildun maletakin, nik eskerrak eman nahi dizkioz patentatu dituenari, ze nik maite ditut gurpildun maletak. Baita neukene. Listo. Baita neukene. Joe. Animalia orok erasotzen du, bortxatu duen ura galdetzeko nor da piztia. Zuk maite dituzu gurpildun maletak, zegoen bere bestela geratuko da emakumen kontu izango dituzela.
Eske, bai, pixa fliputa, no, noski. Bale. Nik adibidez ez ditut maite. Ez? Ez, Ni Begira. motxila jartzekoa naiz. Bohemia. Bueno, baino... Nik onartu gauzak daritzuet, eraman daitezke, Bai, ez? bai, Nik askotan eraman eraman daitezke, daitut, bai. nik dauket kolekzio oso batez, baina hola, tamaina diferentetako konvertibleak, alegia, maleta handia gurpilduna baino motxila egiten dena, maleta ertaina gurpildekin baino motxila egiten dena, eta ja txikia, eskuko maleta eta motxila egiten dena, osea, pixatola, gama diferentea dira, bakoitzak Transformerrak. bizitzako momentu ezberdinetan harrapatu ditut, baina bai, eta ze batzutan, hori bazama asko dara mazuna eta eskertzen da, ez, karritua. Baina, egia, beste askotan motxila bota ardezula, edo motxila bat atzean da beste aurrean, eta orduan, holako tamaina askotakoak. Bizitzan ere pasatzen da, bai. Haizu, ez da egitau maite dut adan, baina uste dut Goiuri zurekin ados nago lagoza batean, eta hori larria da, eta ez broma dela, eta uste dut badakidala zergatik ados gauden. Bota. Bueno, ez, zergatik uste dudan, etzaizula asko gustatzen, eta niri ere pixka txirriatzen didan. Badago, Instagrameko kontu bat, azken aldien inoiz aipatu duguna, pixka tomatea zela, tomatea gutxi. Etzai, osea, Instagram kontu hau ez duzu gustoko. Eta uste duzu? Gauza batzuk ez ditut gustoko, eta azken aldian zuri bimaino gehiagotan entzun dizut, eta iritsi naiz konklusiora, edo ados nago zurekin, bai, pixkat badula zerbaitela. Eta badakizu zer uste dudan dela? Zer? Justu orain txaipatzen ari zinenean eraztunaren gaia gogoratu naiz. Esango nuke, seguro gizon badagola kontu horren atzean, eta genero ikuspegi pikin bat ere ez daukala. Dudik ez. Ikusi altzen nuen lengon publikazio bat egin zuten, 17. mendeko Frantziako... Bueno, testu inguru pixkat, da, argazki historikoak jartzen dituen kontu bat. Eta argazki historikoak izaten dira, Astelena 24, Marxen argazkia. Eta horrengonean, Messi bere familiarekin Argentinatik atera horretik. Beste gozat esan behar nuen, baina... Baina hori ikusiet, baina olako... Eta izango da, asteazkena 26, sekulako gizon historiko garrantzitsu bat. Baina gizonak beti, ez? Eta osteguna 27 izango da, Suediako hondartzan emakumeak bikinian. Begira. Bai. Bikinian edo toplesa egiten? Urrengoa izango da toplesa, ez? Litekena da. Bai. Salbo esperen bateria, eskiatzaile bat alpetan, 1925 emakume bada, baina bai, pixkatola. Baina kerrena doa indela gutxi, igoztutela argazki bat, jartzen du, bueno, da, esango dugu burnizko tanga moduko bat, burnizko kulero bat. Gerriko burnizkoa, orkandadua, eta aurretik pubisa eta agina tapatuko lituzken burnizko sare bat. Ustez, más o menos, esplikatu dudala, Maitena? Bai, ulertzen du. Bai, ulertu daiteke, bai. Bueno, hori ez da kastidadeko, ez? Bai, antzeko zerbait. Zaio, ez? Testuan dio, gizon batek, senar batek edo bere familiak erabilitako gerrikoa emakume baten leku sekretua defendatzeko edo babesteko 17. mendean Frantzian. Leku sekretua? 17. mendekoa bera. Hori estrategia zubukaera. Bai. 17. mendekoa da, testu hau. Leku sekretua. Eta senar batek erabiltzen du bere... Kastitate gerriko bat gora ipatzen ari da. Osa, poetizatzen ari da. Ez? Torturatzako zerbait. Psikologiko eta fisikoa. Eraztunez betetako... Hori da, gaur egun gora, gauza berdina. Eskatzez betetako eraztun batetara. Hori da, gauza bera da. Ai, Pako, mesedez. Pako! Instagram kontu, ezabatu Instagram kontu eta Pako. Urrez nintzen Eta hasi kantu horrekin hasiko dugu saioa, ze kantutzarra Lier eta Arima Solen arteko elkarlan hau, edo Lidia eta Lierren arteko elkarlan hau. Baina, nire maite dute esatearren, pixkate uste dut interesgarri goazala, baina maite dute perspektiba berriak deskubritzea herrian. Zure eguneroko kaleetan edo bapatean ikusten duzu zerbait, ez du, wow. 20 pik urte hemendik pasatzen, eta nuen ikusi hemendik hau horrela ikusten zenik, edo guzki hemendikola sartzen zenik, edo hemen zulo hau zegoenik paretean eta beste kaleko ez da gizir ikusten denik, eta tarteka gertatzen dira horrelakoak ez, de guapa, eta hau? Eta orduan, iepala, ume begirada. Maite dut ume begirada hori. Atxaldeko 4 eta 25 ditugu, eta segituan, Dona Peian Iznitorekin,
Eume begirada ez da jarriko dugu, baina gauza oso interesgarria dauzkagu zeri kontatzeko gelditu hor. Aio! Bai, aurreko bezalaxe, hemen eron sugeak daude bezalaxe, eta utxa zen helmuga diskoa diskotzarroa da, eta Laister viniloak iritsiko zaizkie liertarrei jakin dezazuen, ze igual zai zaudete, beste batzuk zai garen bezalaxe. Eta saio hasteko zai bazarete, ezkezkatu, bai, hasiko gara, bagoaz. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Llevo un tiempo que no descanso, que como poco cuesta sonreír. He pasado por el aro y he hecho cosas que no me hacen feliz. Tengo la bandeja llena de peticiones, de 1000 favores y absolutamente nadie pregunta por mí. Lo pienso y me enciendo un incienso y despliego todo. Ahora kantu txarra da, Bai, enuen ezagutzen. Ni orain dela gutxi ezagutzen egia esan, eta nago buklean. Bai, oietakoa da. Rosalenda, ez da? Eta hau da, Goiatan arrakasta izan zuen pelikula hartako, ez? Ez da kantura? La boda de Rosako... Ikusi nuen, egia da. Bai, ez? Bai, nik bai. Orain txuertan indet matxa. Bai. Nik entzun dut hau, jarri du pelikula horri buruz hitz egiterakoan, baina Rosalén eta La Sonora Santaneraren arteko elkarlan horretan. Y si no me sale del corazón, voy a aprender a decir que no, si quiero mejorar el mundo. Ze politia dan pausa dramatiko hori, ez? Si no me sale del pausatxo dramatiko bat, oso ona. Del cinturón de castidad. Si no me sale del... Leku sekretutik, Bai, hori da, beti sekretua. A ver, Arkakuxo, lasai. Inteligenteaz denantzat sekretua da dena. Ui, amo. Bota dut. Oi, bumba. Arkakuxo esan du, kaixo, maitena, da gero kri-kri, en plan, eziazu ikasu egin, ez kri-kri izango zan hau. Baina lasai, hemen, bueno, ezkezkatu, ez jarri urduri. Dogmatiko jartzea ez da gauza ona, eta mitoetan gehiagi sinistea ere ez. Eta gainera donak mitoak apurtu behar ditu. Lotura, With a little bit of lubricante, li. Zan dizuet, gaur, neuronaz urri xamarne bilela, ba, izuet. Arkakuxo, kri-kri beste gauza baten gatik, ez delako tarte batez. Musika ez dagulako jarri tarte batean. Segundutxo batean, hor musika ez da egon. Eta orduan idatzi du kri-kri. Bueno. Ba, gauza esango izut, Arkakuxo. Asai hartu bizitza, itxiluneak ere tarte ederrak sortzen ditu, eta... Bai, hemen dena zangalatraba egin behar hori ere, ez da... Zangalatraba? Bai. Gero jarriko zu? Goiurik aprobetxatzen hola pixkateo ezuk ere trukutun. Gero zangalatraba entzungo dugu momenturen baten. Bai, baina harritu dizu hitzak. Enun ezagutzen, ez ezagutzen. Izaro kantua dauka, zangalatraba izan da, no? Eta uste dut, Euskal Herrian lekuetunietan ezberdin xamar ere erabiltzen dela. Igual egunen batean, olako analizi bat egin behar dugu, bakoitzak nola ulertu da erabiltzen duen. Hori.
Osan da. Hori, mitoak apurtu behar ditugula, eta mitoak apurtzeko abia puntua da, ni onelakoa naiz, eta ezin dut nire burua aldatu. Zenbat alditan entzun dezu esaldi hori? Bida. Edo esan. Aspertzeraino. Ze noiz bat ateatzen da ere, bai. Nik uste ez. Ni saiatzen igual naiz. Ja, ni saiatzen naiz ez. Ze eske ez zait bat ere gustatzen esaldi hori. Igual ja baino gutxiago esaten dela. Nik entzun dut asko ere, bai. asko. Nire gaztea, ez da nekan lagun bat edo, bueno, eskolako bat asko esaten du. Ez dakat bere aurpegia, bere, osea, eskolako tokia. Ez ni horrelakoa naiz eta ez naiz aldatutu, eta gero zartzaroa. Boa. Zartzaroa, dona. Ez dela duelen beste, hemen egon zine azkenekoz. Hainbeste urtez dia pasa. Ez dia pasa. Ba, nigre lehenengo, osea, irakurri da denen esaldia, lehenengo oroitzapena eskola izan da. Ze banuen gelakide bat, eta bi esaldi zituen, batzan eske ni holakoa naiz eta naiz aldatuko, eta beste zan beti buiak hitz egiten zuen, jendeak esate zion, jo isiltzeko, osea, hitz egiteko edo isiltzeko, eta eske ez, hau da nire ahotsa! Eta gezurra zan, osea, gezurra zan, baina beak buiak esate zuen, oizala bere ahotsa eta etzula aldatuko, eta gero, zerbait esan da, eske ni holakoa naiz eta naiz aldatuko, eta bidatzait bat ere gustatzen esaldi hori. Niri ez da. Eta ze esaten du jendiak? Ba, hoxe komentatu errun, ze hemen norbait gezurretan ari da. Ze, guk esan dugu, askotan entzun dugula, baina esan dugu, guk ez dugula esaten. Eta sareetan galdetu dugu, inkesta egin dugu, eta 70% dio, ez duela sekula esan esaldi hori. Esan, eta entzun? Esan, galdetu diegu esan. Esan. Bueno, izan daiteke 120 badagola oso insistentea dena ideioan horrekin. Seko tematuta. Ideia honek dakarrena zurruntasuna dela. Ez naiz, ni olenako naiz, ez naiz aldatuko, bai, izan daiteke 30 horrek zurruntasuna handia egitea, ez, ideiarekin. Baina, bueno, 30ak esan du baietz. Bai. Bueno, iruditzen zait, nik uste ez dela, ni pentsatzen hon alde gehiago zela, ze uste ez dela oso errex, edo ez da erraza azalaratzea, ostan nik hau esan dut, edo hau esaten dut, eta hau sinisten dut, ez? Batez ere konturatzen bazara, ez zaudela ados ideia horrekin. Claro. Kontua da, gerta daiteke zuk ontzat ematea hori, ez? Eskeni horrelakoa naiz eta hori ondo dago, eta nik esaten dut. Akaso hortik errexagoa da esatea, ez? Bai. Onartzea edo. Egia da. Bai, bigarren partea gabe, ez? Esatea, bueno, izu, ni holakoa naiz. Igual hola bakarrik esan da, baina ez naiz aldatuko, igual ez, baina lehenbizikoa... Baina hor dator, koletilla bestea. Hor dator, ziurazki lehenbiziko parte hori askoza gehiago esango dugu. Lehenengo parteak ekartzen dugu, bueno, lehenengo egingo dugu ze ekartzen dugu esaldi horretan. Mendik diote, nik erraten nien hitz egiten uzten zidatenien irakaslei. Baina bakarrik hitz egiten uzten zidatelako eta pixkat txintxatzearen. Gero ja heldutu nintzen. Ai, arkakuso. Baina horra ipatu du gauza garrantzitsu bat, heldutu nintzen. Badalako pixkat, heldutasun maila bat edukitza. Heldu nintzen izango da, ez? Ez da inor zuzendarra, baina heldutu da ditza. Heldutu. Heldu nintzen, ez da. Heldu nintzen... Ui. Ez heldu iritsi. Bai, badakit. Ba ez. Ama jarri musika. Heldu bihurtzea... Zangala traba, heldutuk. Eta gorkak dio, nik jada martxoan 43 urte, heldu edo zar. Bueno, Eldu nintzen, ez da? Eldu. Bueno, hori, denak heldu ginen momentu batean, eta momenturen batean heldutasun hori ere galdu genuen momenturen. Eltzen goaz, ez? Bai, hori da. Ikasteko eta desikasteko. Galdetu diegu, esan duzu noiz baita esaldi hau, esaldia da, ni honelako naiz eta ezin naiz aldatu, eta galdetu dugu baita zer iruditzen zaien. Eta dauzkagu, galdera, erantzun luzeak, eta erantzun oso motzak. A ber. Eta denak dira oso guaiak. A ber. Adibidez, pertsona batek esaten du. Edo zer justifikatzeko erabili litekeen eta erabiltzen den babukeria tontoa. Matiz hori asko. Hasi da oso zuzen. Babukeria tontoa da redundantzia oso gogorra, Edo zer justifikatzeko erabili litekeen eta erabiltzen den babukeria tontoa. Hala da, hortaz ere hitz eingo dugu, baino
azkenean esaldiren atzean badago hori, ez den nahi nire ardura hartu honekiko edo mundu egiten duanarekiko edo gertatu denarekiko nire ardura hartu eta listo, ez? Olakoa naiz eta agur. Zer gehiago? Beste pertsona batek dio, bueno, konturatu gabe, bizitzen ditugun esperientziek aldatzen gaituzte. Ez dugu beldurtuta egon behar garapenaren aurrean. Egia da. Oso ondo. Egia da. Beste batek proposatu egin digu esaldi hau esateko beste modu bat. A ber. Horrelakoa naiz momentu eta testuinguru honetan. Hori nik esaten dut, asko. Gero aipatu du, aldatu naiteke bizipenen ondorioz, eztabaidak eta informatzen, desikasten, ikasten, baina horrelakoa naiz momentu eta testuinguru honetan. Bueno, ni ere bai hartzen dutela. bai, nik bai. Begira, gero itzen ingo honen inguruan. Nire ignorantzia teknologikoan ikusten gintzen, goiuri hor pantalla beteta erantzunak, hola txukun. Nola egingo da hori Instagramen? Iñigo. Ez dakit. Hablo con mi corazón casi congelado, aún no he perdido la razón, pero... Eta gero, dauzkagu, erantzun gehiago daude, baina grazia egin didate, bi erantzunek ze hitz bakarra jarri dute, bi pertsona hauek. Pertsona batek jarri du. Nazkagarria. Hau dos dago gurekin, ez zaio saldia gustatzen, eta beste pertsona batek jarri du. Gezurra. Simple, hori gezurra da. Listo. Beitu, ala da, eta nire hemen esan nahi duen zerbait da, azkenean mitoak apurtzen gaude isaldi honekin, eta evidentemente esaldi hau ez da egia. Esaldi hau gezurra da, eta atzean dakarrena, pixkat ere jendeak aipatu du, ez? Baina oso importantea da, gezur asko esan ditzazkegu eta esate ditugu, baina konturatzea esaten dugunean olako esaldi bat ez dela egia, eta, beldurra dagola hemen atzean, eta honek atzean dakarrena da, ardura ez hartu nahi izatea, inmobilismoa, eta azkenan norbaitek horzuk irakurri dezun bezala, esaten du, ez diogu beldurra izan behar aldaketari. Bale, guazen hori ere pintzekin. Nibite esatet, kontu zolako esaldiekin, ze askotan, ez dugu beldurra izan behar, etzea aserretu behar, etzea tristetu behar, hori ez da existitzen da, gaina hemen itzein dugu. Bakoitza sentitzen duna momentu oro, zilegia da. Gero hori landu, kudeatu, eraldatu, moldatu dezakegu, baino zilegi egin behar dugu hori egin alizateko. Eta aldaketak beldurra ematen du. Ez denak, ez beti, baina orokorrean aldaketa da ez jakina den zerbait, hau da, ni horrela izan naiz edo horrela moldatu izan naiz nire bizitza guztian, bapatean aldatu nahi dut, aldatzen ari naiz edo dena delakoa, eta ze gertatzen da aldaketa horrek, gaina esaten dugunean ni honelakoa naiz, eta edo honelakoa izan naiz, aldatzen ari naiz edo aldatu nahi dut, esan nahi du, ni horrelakoa naiz edo izan naiz, baina orain ja ez naiz hori, edo ez dut izan nahi, orduan zer naiz, ez dakit. Eta horrek ziurtasuna handia erakusten digu, eta ematen du kriston bertigoa orokorrean. Batzutan, piztinara botatzen gea, eta venga, banoa, ez? Aurrera, baina orokorrean identidadearekin lotzen da, hori, ez? Ni beti izan naiz oso isila, baina orain aldatzen nahi naiz. Baina trantsizio momentu horretan, aldatzen baldin badugu, beti aldatzen ari garela, esan nahi du, isila izatearekin ez baldin naiz identifikatzen, zerrekin identifikatzen naiz. Dago momentu bat, trantsizio momentu bat, nun ez garen ezer, ez? Eta horrek, azkenean apoioak entzen digu. Eta importantea da, zilegi egitea eta baloratzea aldaketek beldurra ematen dutela edo eman dezaketela, eta hori zaintzea. Ze bestela ze gertatzen da, errexena dela, esatea, bihazta ni horrelakoa naiz, eta punto, zerratik, ze ez dakigu beldurrarekin bizitzen, ez dakigu beldurra kudeatzen, eta ez dakigu beldurra erakusten. Ze horrek vulnerabilidadearekin konektatzen digu, eta askotan, gizarte honetan, hori ezin da. Zuentzia, ezin zea auskorra izan, ezin dezu beldurra izan, eta hori onartzen, hasten baldin magea, horrelako esaldiak eta horrelako mitoak bajungo gea apurtzen. Todas las poses del maniquí y yo no puedo más. Yo ya no puedo más. Si de las fisuras gaur bertan idatzi du Carmen Patxeko idazleak asko gustatzen zait, eta berak idatzi du artikulu bat komentatzen, pixkat omenaldi bat
izan diren Carmen guztiengatik. Da, ez Carmen, ez berdinak, bere bizitzako pertsona Carmen guztien. izeneko pertsona. Ez. Ez. Bera aldatu dela bizitzan askotan, eta orduan daudela bere, Carmen Patxekoren bertsio asko. Bere Goiuri bertsio asko daude, Maiten asko daude, Don asko daude, Inigo asko daude, eta kontatzen zuen, idatzi duen hontan nola bere lagun baten semeak, dauzkala 3 urte olako zerbait, eta zer dezu? Barkatu, nik uste eske txistea buratu zaiten. Ez gero kontatu. Segi. Ba, umea, io dela sofara, eta familiari izan dila, etorri, eta sofa gainean jarri, eta ja naiz ume bat, ja undia naiz, no? 3 urteko umeak, eta orduan, Carmenek galdetu diola, eta bai, eta bueno, taldatu zea, eta bai, eta umeak izan diola, bueno, ja ez tala guatzen, osea, lehen nolakoa zan, eta kontatu diola, eske, bueno, zeon garai bat, nun, enekin hitz egiten, enekin oinez egiten, eta karo, hoi da, nire bertxio zar bat, eta ja naiz guatzen hortaz, eta jazta, heldua naiz. Eta Carmenek kontatzezun, bueno, guk ere, hainbestetan aldatzen dugula gure izaera, edo, bueno, ezaugarri batzuk behintzat, guk ere egin dezakegula sofa bat ere hilo, eta esan, goiuri berria naiz! Zora berria izango zen. Dona berria naiz, baino ez dugula egiten. Eta zan pixkat aldarri bat. Ze ideia ona. Eta, bueno, bada, oso interesgarria, irakurri nahi balin baduzue izena du Los otros que fuimos. Apuntatuko. Izan ginen bestoriek, eta... Ze urtero egiten dugu, bueno, ez denok, baino batzuk egiten dugu gure urtebetetzea ospatu, ez? Jaio gineaneko egun horren ospaketa urtebete pasada, ziklo bat pasada, eta egia da batzutan jende askorentzako urtebete horrek ez dakala zentzua, baino bai horrelako ziklo edo garapen aldaketek zentzua handia dakatela eta simbolikoki ospatzea hori bai psikologian daula landu egiten da eta garrantzia handia daka, ez? Azkenean esatea nere parte hau hilda eta orain jaio berria naiz zentzu honetan, ez? Eta jaio berriekin, aur jaio berriekin egiten dugun bezala, zaintza egiten diegu, ez dakite, malgutasun gehiago dakagu, eta askotan nik ere esaldi honen hausturarekin planteatzen dudana da hori, ez? Askotan esatea, bale, orain arte hola egin ditut gauzak, orain aldaketa batean nago, eskatzen dut malgutasun pixka bat edo zaintza pixka bat zeni ere ez dakit hau egiten bestera batera, ez dakit xamurragoa izaten, irekiagoa izaten, eta batzutan itxi egiten naiz, edo bortitzagoa edo agresiboagoa naiz, baina ikasten ari naiz, eta hori, baldin badakigu, zaindu egiten dugu bestea. Eta hor sortzen da harreman oso politan, hauskortasun hori eman daiteken. Bai, temperatura aldaketak, nik ala ditzen dizkio, ni olako asko bizitu izan ditut, eta oso konstiente egiten ditut gainera, eta badago hor, egia da, bertigo handia ematen duela, zerbait askatzen duzunean, azkenen, ez, familiarra dena, hobea otxarra izan familikoa da, ezaguna da, baina egia da, ez ere horretan eta eroitzen ari zara demora guztien, ez daukazu, ez dakit, ez erberan eusten zaituenik, bada beldur pikin bat, bai pasatzen da edo asko, segun momentua, baino egoak ateratzen zaizkizu beti. Eta errepente kontuazten zea beste bersio batea pasatzen zarela eta esaten duzu, bedeinkatua baita beldurra, ze azkenen ausardia behar da norbera izateko, momentu bakoitzean. Eta ausardia ez da existitzen beldur gabe. Hori da. Pentsatzen dugu, ni ausarta izan nahi bakarri, baina beldura ez dena izan, ja maitea, hori zin. Hori da. Pakean dikoaz. Hori da. Zema da, ez suertea, ausarta zara, eta esatez du ez, ni beldurra igual dauket, baina naia eta nire beldurra. Hori da, baina naia eta gogoa haundiagoa da, nire beldurra baino, besterik gabe. Hori justo da. Eta kontuan izan behar dugu, bizitzazuk esanten duzu bezala, eta hitz egiten ari bezala, aldakorra dela, denbora guztian ari gara aldatzen, naiz eta ez konturatu, eta zuk esatezuna baitena da, edo esan duzu moduan, konstiente egin ditut, ez? Aldaketa horiek edo transformazio horiek. Eta hori da askotan falta zaiguna, ez degula kontzientzia jartzen, ez garela konturatzen. Batean pasada tarte bat, pasada denbora bat, edo ez dakigu, edo oraindikan lotzen gea ginen horretara ez izaten, orduan sortzen dira batzutan batiburrilloak, eta jakin behar dugu ere bai,
harreman ezberdinetan rol ezberdinak betetze ditugula beti. Ni hemen naiz, erabatekoa, etxean amarekin bestekoa, lagunekin bestekoa, bikotearekin beste erabatekoa, eta hoiek dira gure rolak, eta aldea daude behaien artean, aldea dago behaien artean, orduan, ezin dugu esan beti berdina garenik, ze berriz ere gezurra da. Ni ez naiz berdina zuekin, edo nere amarekin, edo nere amonarekin, edo dena delakoarekin. Edo bakardadean. Aldatu egiten gara gutxi bada ere. Eta oso polita da aldaketa txiki horiek kontziente egitea hortaz konturatzea. Beraz, pentsatzen baldin baduzue, ezeatela aldakorrak, edo ze interesgarria esatezuna, baina ni uste dut inoiz izan daizela aldatu, fijatu horretan. Harreman txiki ezberdinetan zen nolako aldaketa dauden zuen barruan, ze horrek lagunduko digu, edo lagunduko dizue, irekitzen pixkat aldaketaren begirada hori. Edo gogoratu, adibidez, harremanik ez balin baduzu eduki azkeneko urtetan, institutuko norbaitekin, pertsona horrek dauka bere buruan bizirik dirau, donaren bertsio ark bizirik dirau. Eta zuk pentsatzen baduzu zer nintzen institutuan, esango duzu, nien naiz pertsona hori, baino bertsio hori existitzen da oraindik, Bueno, eta esentzia igual egon daiteke. Hori gauza ederra da baita. Eta esentzia dago. Eta dago. Normalean. Askotan igual beldur hori ematen du, ez ni aldatzen manez, agian esentzia joango zait. Ni benetan naizen hori. Baina hori nortasunaren partea da, hori da. Ni nortasuna gure oinarria dela, gero, egititugu aldaketak jarreretan, jokaeretan, pentsamenduan, mundua ikusteko begirada horretan. Nortasuna, nire amak beti esateit, ikusten nagoela, begiratzen nagoela amaren begirada horrekin, ez? Sakona eta bai. Traspasatzen dula ikusten zula, haidela ikusten aurdun zegoenetik orain arteko ibilbide guztia. Amek bakarri dakate begirada hori, bueno, edo aitek ere bai, ez dakit. Eta hola begiratzen hau, eta esateit, ze gutxi aldatzen dan bizitza honetan, da ezin du izan, ama. Ezin du izan. Ni badakit eman ditudan aldaketak, baino, eta hortaz hitz egiten dugunean askotan esaten du bai, eta nik ikusi ditut zure aldaketa guztiak, eta zoragarria da, eta blablabla, baino nortasunean, zu badakazu hor zerbait, oso simbolikoa dena, edo sutila dena, baino txas, hor mantentzen dena. Eta zurea dena, zu egiten zaitu dena. Eta hala da, ez? Eta hori polita da, ze hori pertsona bakarra egiten gaitu, ez? Eta hala gea, baino horren gainean, edo horren, oinarri horren gainean aldaketa asko manten ditugu, eta eman behar ditugu. Bai, osasunagatik bada ere. Bai, mesedez. Hala ere, ze zaila, bueno, niretzat behintzat zaila, lehen aipatu duzuenez, sofara igo eta hemen dago Inigo Berria, ez? Ze zaila, muga horiek deskubritzea, ze, bai, aldaketa prozesu bat antzematen dugu denok, eta atzera begira jarrizkero, eske orduan, eta gero, eta aldatzen, baina mugarri horiek, jakitea hemen klik bat egin eta beste bat naiz, eta gero beste bat. Krisiak ez bali maude, zaila da. Hori oso zaila iruditzen zaila. Hori eipatzazun idazle honek, ze beak esaten du agian hori ez dugula egiten, ze ez daukagu memoria hori, ez daukagu gaitasun hori, ume honek argi ikusten du, jaheldua naiz, ze oain ez dakit autonomia gehiago daukat, eta badakit, eta orduan konturatu naiz txiki izatetik haundi izatera pasa naizela, baina guri, aldatzen zoaz eta organikoagoa da algian, eta ez dakizu muga jartzen. Ni hor, bai ikusten lagungarria dela edo krisiak izatea, hori aldaketa hundiek beti dakarte krisi bat, eta katarsia, ezaguna den hori hautsi egiten dugu, mina hundia jasadan dezakegu, eta aldaketa bat dator. Orokorrean, ez esango beti, baina orokorrean onerako dena. Igual esaten dut beti. Esantzazu, ni zurekin bat nator. Ja, eske beldura batzuk pasatu ditut. Ausartuko zarete? Bai, ausartu zarenean, azkenean, eta zure, ez dakit, zu maitatzeko beste erabat, ez? Asmatzen, zoatzen einean beti da gauza ona. Beti da ona. Ze askatze prozesu badelako, ez? Askatasunerako bide bat egiten duzulako, bestela etzenuke egingo. Azkenean, 3 urteko aurrenek, Carmenek arpiatzen duen 3 urteko aurrenek, egiten duen pauso hori izaten, ni, eske, aintzinako nere besteak, etzuen hitz egiten, etzuen ibiltzen, eta bar, azkenean, hor dago ikustea, ze aldaketa eman diren,
garapenerako, evoluziorako, heltzerako oso garrantzitsua da, ze guk ere hala egin behar dugu. Bestela, izango ginake, 3 urteko haur hori, edo 2 urtekoa, edo urtebetekoa. Orduan, evidentemente, dago puntu bat, nun aldaketak, edo katarsia, krisia baldin badago, erresago ikusten ditugu, edo aldaketak, hori, leno... ez dakit, enekan begirada feminista bat orain bai, eta hori ikus dezaket nire hori jendearekin harremantzeko eran, eta baino beste gauza sutilagoak ikusteko ikusi harremanak. Ze harremanetan luzatzen ditugu beti, edo harremanetan asaltzen dugu garena. Orduan, nortasuna deno, izaeran aldaketa horiek egon bar dira, harremantzeko eran plazaratuko dira. Orduan, nola harremantzen nintzen lehenago? Pues lehenago ezakite, bikoteekin, nekan lotura oso estua, eta toksikoa, edo beharratik, antxietatetik egiten nun, utxunetik, orain gutxiago, edo ezakize gertatu zaita orain gehiago, ezakit. Leno exigitzen nian besteri, ez dakit, neri zaintzea, orain ja ez, ez dakit, leheno aserre egoten nintzen beti, orain ez, aldaketa horiek, ez, obererako, dijoazten aldaketak, izan daiteke ez izatea, izan daiteke, batzutan gauza gertatzen zaizkigu bizitzan, ez, egoera zaiak, eta hor min handia jasatzen dugunean aldaketa ematen da, min hori zaintzeko, eta askotan aldaketa ez da positiboa. Entzule batek idatzi digut, esan digu, ni asko jarraitu, ni asko aldatu naiz, eta zoritxarrez batzuk nigan lehenengo bertsioa ikusten jarraitzen dute, eta oraingoak gehiago gustatzen zait. Babitu ze polita, zure buruaren, zure egin dezun aldaketa horren arro eta gustokoa izatea, eta bai, jendea lotzen da ezaguna den horri, eta berriz ere aldaketek beldurrarekin konektatzen gaituzte, orduan, askotan, gure ondokoa ikusten dugunean ezberdin, gure beldurrarekin konektatzen dugu. Ostras, bera ezberdin da, ni berdin sentitzen dut nire burua, beraz, ezin dut haukokatu. Eta ispilu baten moduko islada egiten digulako. Orduan, ezin dut ikusi zure aldaketa, nik nerea ezin dudalako ikusi. Hori da. Challenge to steer our collective destiny. Eta ni amaitzeko gustatuko litzaidake esatea pixkat zer egin dezakegu, ez? Sinisten dugunean, ni olenakoa naiz, eta ezin dut aldatu, edo ikusten dugunean gure inguruan, badagola olako jendea, hori sinisten duna benetan, ez? Nik beti kontuan izan den aldakorra dela, mundua aldatzen dijoala beti eta gu ere bai, eta eskerrak, bestela, pentsatu aldaketa gabe ez dagola garapenik. Orduan, nahi baldin badezu izan, 2 urteko aurra, pues claro, aferratu ez aldaketara, hori bai. Baina, orokorrean nahi dugu hazi, nahi dugu garatu, nahi dugu evoluzionatu, independizatu, autonomia eta bizitza oparo eduki, ez? Noski. Bizitza desberdin eta beratxagoa izan dezakegulako. Ezin da aldaketa gabe. Hori gabe, hori da, patu beharreko peajea. Horrela da. Eta horrekin bat ator beldurra. Orduan, beldurra dakagula aldaketari? Noski, klaro baietz, beldurra bizitzen dugu, eta zer egiten dugu beldurrarekin? Beldur hori, antxetate hori, estres hori sentitzen dugunean gelditu, arnaz hartu eta esaiozu ez zuen buruari. Nik nire buruari esate, dona, lasai, arnaz hartu, maitia, hau beldurra da, ez da egia, ez da errealitatea, eta jazta, beldurrarekin egon zaitezke. Ze beldurrak hartzen du forma pentsamenduna. Eta hau egiten badezu, eta bestea, eta hau galduko ezu, eta ezakize, eta orduan da esatea, pentsamendu guzti hauek ez dira egia. Dira beldurra bakarrik, eta jazta, eta beldurrarekin aldet konbibitu. Ni beste gauza bat egiten dut. Ni beldurra ikusten dut, parez pare jartzen dut, eskerrak ematen dizkiot, beldurrak beti mezu bat dakarrelako atzean, mezu hori ulertzen saiatzen naiz, besarkatzen dut, eta esaten dut, emaidazu eman behar didazun hori, eta behin ematen didazunean mesedez joan etorri zaren tokitik, beste gauza berriak etorri behar direlako. Eta bere funtzio ulertzen dut horrela, niri behintzat horrek laguntzen. Hori ere zoragarria da. Askotan, beldurraren edo emozioen mezua ezagutzea kosta egiten da, ez baldin badakagu ohitura hori. Baina beldurrak mezu bat, emozio guztiek momentu bakoitzean mezu bat dakarte, eta beldurraren mezua
orokorrean zaintzea eta babestea izaten da, beraz, hor ikusi dezakegu zertaz babestu behar dut, zertaz zaindu behar dut, ez? Nola zaindu behar den nire burua. Eta, horren atzean, zuen investigatzen jun, zoragarria da, azkenean ikustea sentitzen dudan horrek mezu bat dakarrela niretzako onuragarria dena, zoragarria da. Bai. Eta gero, hori, pixkat beldur hori onartuta gero, pentsatu, beldur aldiot aldaketari, baina aldatu nahi dut, zer da aldatu nahi dudana? Eta ikusi, ni beti esatet, nahi degun hori, helburu utopiko bezala jartzen baldin badugu, erresago da, presioak entzen diogu gure buruari. Etorrikoa, noizbait, agian, ez dakit. Baina ni aruntzen joa bide horretara, eta horrek asko laguntzen dut, pauso txikiak emanaz, beti alde nenean gure buruarekiko maitasun horrekin, onarpenarekin, ze aldaketa batzutan denbora asko eta lan asko ekartzen dute, eta gero, hori, ni horrelakoa naiz, esaldi hoiei zindut aldatu, horrela ezin haute, eta nire gurasoeken edo nire ezitzaiek dakate errua, eta horrelako esaldien aurrean, buelta eman hoiei, ez? Eta ni horrelakoa izan naiz orain arte, orain aldaketa batean nago, eta honek trantsizio modua edo trantsizio bat ekartzen duenez, batzutan era zarra piztu egiten zait, beste batzutan era berria, eta hau da montaña rusa bat. Ezin dut aldaturen aurrean beti kontuan izan, hori sinisten dut, baina nik nahi dut aldatu, hori esan. Agian ez dakit nola aldatu, baina nahi dut. Eta horrek ja ematen digu indarra handia aldaketarako, ez? Eta horrela ezin haute, horren aurrean beti esan, horrela ezi zaituzte, baina zu, altzea berreraiki, berrezi... Bintzat burruka hori pixka gozatu. Oso garrantzitsua da. Nik uste dut asko gustatu bertzaizula Arantza Santestebanekin eduki behar dugun elkarrizketa ze erlazioen inguruan da, aldaketen inguruan da, eta bar. Bueno, badakizu, txerako bueltan. Kotxian jarrezakezu. Jarri bigarren kafea. Hala bindet. Dona Peianiz Nieto, plazer bat izan da. Urrena izateko pixet itxaron marko dugu, zoritxarrez, hilabetetxo bat, baina izango dugu gure emozio terapeutarekin berriro aritzeko aukera eta gozatzeko aukera. Eskerrik asko, Dona. Laster arte. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eguna motel hasi duzula? Guk jarriko diogu erremedioa sendagairik onenarekin. Musikarekin. Astelehenetik ostiralera, 10:00-tik 12:00 musikaria. Egin zure kantu eskaera musikariari. Helarazi mezua 644-632-944 zenbakira. Berriz esango dizugu. 644-632-944 zenbakira. Idatzizko mezuak zein ahots mezuak helarazi guri eta gogotsu jarriko dizugu eskatutako kantu hori. Zure doinuek ere tokia dute musikarian. Zazpiko urriaren 4 gauean, Segura herrian, zenbait pertsona atxilotuak izan ziren 2002ko alderdien legeak ilegaltzat jotako alderdi batean jarduera politikoa gauzatzeagatik. Denbora kontua zela bazekiten,
eta horrela izan zen. Auzitegi nazionaletik Baltasar Garzonek eskatuta, agindu batek espetxean sartu zituen terrorismo delitua leporatuta. Horietako bat, Arantza Santesteban Perez izan zen, eta orduan ez zekien kartzelan igaroko zituen gau kopurua. 900 eta 18 gau hain zuzen ere. Kartzelaren idiosinkrasia ezurretaraino sartuko zaio, errealitateak beste tonu batzuk hartuko dituelarik. Bertan egingo dituen erlazioen mapa oroimenean eta argazkitan geldituko da betiko. Maite, Isabel, Tamara, Nerea, Rasha, espetxe asko eta aurpegian hitz. Bila histori begi pare bakoitzaren atzean. Patioari bueltak ez dira norabide berdinean egin behar zure belaunak biziraun nahi badute. Preso eredugarria izatearen zalantza. Sexu harremanak, batzutan bortitzak, bestetan desioz beteak. Buruaren aldentzea tokia jasaezina denean. Lagunengandik jasotako eskutitzak, kartzelako paretak hausten saiatzen dira. Baina denbora aurrera joan ala, hori ez da erreminta eraginkorra barruan sentitzen den ezintasunari aurre egiteko. Intimitatearen nahia ezin da asetu eta horrek itxotzen du izatearen beharra, bizitzeko, pentsatzeko, arnasteko, bakardadea behar denean, norberaren laguntasun hutsean. Baina nora joan zure buruarekin bakarrik egoteko, batzuen ustez hori ere egokitzen etzaizunean. Nola jaitsi, besteek zugandik espero duten aldaretik, eta anonibotasuna besarkatu. Nola zaldu, miresmena batzuetan, zama ere bilakatu daitekeela. Gardentasunez eta inongo trikimailu emozionali gabe, zuzendariak bere esperientzia pertsonala kontatzen digu 918 gau filmean. Arantza Santesteban Perez, Iruñan jaio eta bizi da, historialaria, zinemagilea eta ikusentzunezko ikertzailea da. Film labur dokumentalak zuzendu ditu Pasatxerez, Dina Jimenez, Daniela Sousa eta Laura Gomezekin, eta horitan Irati Gorrostidirekin batera zuzendua. Hainbat lehiaketetan parte hartzeaz gain, ala nola Punto de Vistan, Miradas Doken, Torino Film Festivalen eta Malagoko zinema jaialdian, ikerketa ugari egin ditu egungo gatazka politikoei, feminismoari eta zinema irudikapenari buruz. 2020ko maiatzera arte, Iriartea Kultura Garaikidearen zentroa koordinatu zuen Iruñan, 918 gau ikusmera berriak programarako hautatu zen, eta lehendabiziko aldiz Euskal Herrian izango dugu ikusgai Punto de Vistan Iruñako nazioarteko film dokumentalen festivalean datorren martxoan. Arratsaldeon eta ongi etorri Arantza. Arratsaldeon eta eskerrik asko zure sarrera eder honengatik. Bueno, egia esaten badizut begira, behin filmea ikusita, halako zorienea izan dut bai. Wow. Zer esango dizut, benetokotasun itzela du, gordina da oso. Eta oso begirada, ez dakit, kontzientea, bakarra, oso zurea. Zaila izan da, ez da? Horrelako, esan nahi dut, horrelako zerbait, hain bortitza dena eta zurea ere badena, ez? Plazaratzeko momentuan, ze ahotsa hasiera batean, bat izan behartzen eta gero aldatu egin zenuen, aurrera joan ala proiektuarekin. Bai, egia esan oso prozesu, eske luzea izan da. Azkenan izan dira 4 urte, eta 4 urteetan, justo orain ari zineten zera, ez? Aurreko tertulia saioan esaten aldatzen garela, ez? Eta 4 urte horietan ere bai, gora berak izan ditut. Baina bai, proiektua hasi zenetik, pelikularen ideia sortu zenetik bukatu arte, forma ezberdinak izan ditu. Hasieran oso lotuta nengoen bai gutunei eta pixkate artxiboari, ez? Kartzelan pilatu nuen artxiboari oso lotuta nengoen, eta horren uste nuen pelikula izango zela batez ere gutunetan oinarrituta. Gero argazkiek ere bazutela indarra hori pentsatu nuen, eta horren argazkiek ere hartu zuten tokia, eta gero une batean
oso preso nengoen, konturatu nintzen bi urten erabala artxibo horrekin zer egin jakin gabe, ez? Gauza asko zeuden artxibo horretan, baina ez noen agian aurkitzen pixka nere modua edo nere ahotsa, ez? Eta beti zen ahots bat oso dokumentuari oso pegatuta. Eta orain konturatu nintzen, nengoela oso preso, berriz ere, artxibo horren preso. Eta azkeneko 2 urtetan, prozesuaren azkeneko 2 urtetan, gehiago jo nuen beste irudi batzuk filmatzera. Eta ahotsa uste dut izan zela azkeneko partea, ez? Pixkat hori igual izan zen zaiena. Nolabait tono hori, zuk deskribatu duzun tono hori, zorrotza, zuzena, ez dago karga intelektual edo emozional handiegirik ahots horretan. Eta gehiago konturatu nintzen, behar nuela ahots bat gauzak irekiko zituena eta ezan beste gauzak itxiko zituena. Ez ziona esango ikusleari, nolakoa izan zen guztiz nire esperientzia edo nolakoa den gaur egun nire esperientzia, baizik eta pixkat ikusleari ere aukera ematea pentsa dezan edo bere pelikula ere egin dezan, ez? Eta funtzionatzen du, ze pasatu dugun lekutan konturatzen naiz jendeak ekartzen duela berera pelikula, ez? Eta niretzako hori oso pozgarria da. Bueno, berera, eta gero ere Dog Lisboa jaialdian, nazioarteko sekzioko film onenaren saria eraman duzue, Torino Film Festivaleko nazioarteko dokumentalen onenaren saria ere, eta Pontevedrako Novos Cinemas nazioarteko jaialdian Late Xos saria ere. Bai, egia esan izan da. Harrera itzela da? Bai, oso harrera itzela izan da. Ez genuen espero, nik behintzat ez nuen espero, oso pelikula xumea da. Eta uste nuen ere, hain ere, hain personala izateagatik, eta hain lotuta ere, gure herriko gatazka honi, eta agian ez zuela oihartzunik izango, baina horregatik esan duen, pozik nagoz ikusten dut beste, bat egiten duela, resonantzia bat baduela beste goera eta esperientziekin, ez? Baina uste, tripetatik tripetara iristen dela. Bai. Ez? Eta horregatik nion ez dagoela trikimailurik, alegia, ez? Ez dago trikimailurik, ez. Eta hori da zoragarria. Uste dut badela pelikula zintzo bat, ez? Bada. Zintzotasun hori ere nola destilatu nere ahotsa zintzoa izan zedin, hori ere sekulako lana izan da, ez? Bai, benetan baietz. Emakume profesional ugari zaudete atzean, Lameiro badago, Txintxua Filmseko Marian Fernandez ere, beraiek ekoitzia nola animatu ziren guzti honetan parte hartzera? Honetan sartzea ez dakit. Marina, gu daukagu gauza on bat, eta da, ni orain Donostian bizi naiz, baina Iruñan egon naiz orain arte, eta badugu gauza on bat, eta da Iruñan elkarrekin gaudela eta elkar ezagutzen dugula ez bakarrik zinemarengatik, baizik eta bestela Iruña txikia delako eta bestela elkar ezagutzen dugula zinegile, hor gauden zinegile batzuk, ez? Hor dago Maili Barber, edo hor dago Marina Lameiro, edo Jone Lameiro, edo Mirar Etxebarri, edo Irati Gorostidi, hor gaude zinegile pilo bat, eta oso laguna gara. Hori oso gauza handia da, ez? Orduan denek parte hartu dugu modu batean edo besteen pelikuletan. Orduan nik ideia hauekin nuenean, aurretik neukan Irati Gorostidirekin lan bat egina, eta bar, Mailirekin beste lan egin ditut, enkarguzkoak. Eta pixka bururatu zitzaidenean, pelikula egitea lehenengo jo nuen Marina Lameiroren gana, ze berak eta Jonek eta Garazik sortu zuten produktora txiki bat. Eta orduan joan nintzen beraien gana, eta esan nien naiz, nik hau egin nahi dut. Eta beraiek inoiz ez zuten ekoiztu beraienak ez ziren filmak, baina, jabanak geneukan aurrez harreman hori, eta orduan animatu ziren. Eta hortik aurrera gero Txintxua sartu zen, baina gero pelikulako ekipo teknikoan ere Irati Gorosti izan da zuzendari ondokoa, Maili Barberrek egin du argazki zuzendaritza, Alazne Amestoik egin du soinua, eta bar, ez orduan egia esan ekipoa izan da oso ekipo, oso importante, nik argi neukan alako historia nahi nuela egin zainduko ninduen ekipo batekin, ez? Eta alde horretatik izan da oso prozesu ederra, eta, zinema egin daiteke ere bai beste logika batzuetan, ez? Hori zen ere alako desafio txiki bat, ez, guretzako, eta horrekin ere oso pozik.
Bai, benetan baietz eta baitza da, oso berezia, desberdina da oso. Eta askotan hemen aipatzen duguna, emakumeon ahotsa ere, eta gure mundua ikusteko eta sentitzeko era, oso beharrezkoa zaigula, ez da? Eta lan hau 918 gau, horietako bat da. Militantziaren ulermenaren inguruan hitz egiten duzu, ziurtasunak baztertzen nahi horretan ebai, baino batez ere beti defendatzen duzu afektuen filme bat dela, hau da, afektu askoen drama. Bai, nik uste badela hori, ez, pelikulak badituela bi alde, ez, batetik da afektuen trama bat, ze azkenean kartzela, bai militantzia politikoa, eta bai kartzelaldia, eta bai kartzelaldi ostekoa, askotan da, harremanen multzo bat, ez? Harremanak oso intensoak dira, eta hor afektu asko mobilizatzen dira, ez? Orduan nik perspektiba afektibo optimista eta positibo bat ematetik aratago saiatu naiz zintzoa izaten, eta pixkat afektu hoia alde askotatik begiratzen, ez? Eta orduan pelikula kontatzen ditu preso egotearen zama, preso dauden bestekideekin harreman esan dezagun onak eta harreman txarrak, kontatzen du behin kartzelatik ateratzerakoan auzoarekin ere, ez? Hor dago afektu trama oso fuerte bat, ez? Atera den presoarekiko, eta pixkat ni horren aurrean nola sentitzen nahi zen. Eta nik uste dut pelikulak baduela hori afektu trama baten forma, baina gero ere bai nik uste dut ikuslearen espektatibak asko frustratzen dituela, ez? Eta hori ere gustatzen zait. Ze ez dut uste nik ikusi dituan pelikula politikoetan, eta asko ikusi ditut, ze asko gustatzen zait, asko erabili ditut pelikula egiteko, eta tesi doktorala horretan egiten dut, orduan asko ikusi dut, eta gustatzen zait askotan ikustea narratiba politikoak pixkat ateatzen direnak edo heroizidadearen logikatik edo ez dakit traizioaren logikatik, ez? Orduan ni saiatu naiz denbora guztian bilatzen tensio ezberdin bat. Pixkat bi narratiba hoien arteko beste narratiba posible bat, ez? Orduan hor, ikusi nahi duenak pelikula honetan, ez dakit, kartzelatik indartuago ateratzen den militante baten historia, horrek frustrazioa sentituko du. Nahi duena ikusi kartzelaren edo euskal gatazkaren gogortasunaren inguruko pelikula total bat, horrek ere frustrazioa sentituko du, ez? Eta alde horretatik pozik nago, ze hain zuzen ere nik ez nuen hoietan sartu nahi, ez? Zera narratiba hoietan sartu nahi, ez? Horan, pelikula bera da iesaldi bat narratiba hoietatik, ez? Eta bere iesaldiak ditu ere bai pelikulak, ez? Baditu, bai, eta sorpresaz harrapatzen zaitu beti, esaten duzu, eta hau, ez, baina oso ondo dago, ze hor, uzten zaitu bakardadean zuk zurekin, aurrean duzun hori, abeste esperientzitik, ez, onartzen duzun, eta ze osnarketa propio egiten duzun. Zu hori faltan ere bota zenuen, esperientzi guzti honetan, behartzen nuen intimotasun hori, ez, ze komentatu izan duzu, kolektiboan, eta bakardadean gauzak ez direla berdin pentsatzen, eta horri ere defendatzen duzu. Osa, nik defendatzen dut kolektibotasun bat, ez? Ze uste dut kolektiboa ezinbestekoa dela, eta uste dut komunitatea garela, komunitatean hazten garela, komunitatea behar dugula sistema gogor honi aurre egiteko, beraz, nik komunitatean sinisten dut, baina uste dut komunitateen barruan ere bai askotan sortzen direla logika batzuk, automatismo batzuk, askotan individuoen edo norbanakoen dudak, hausturak, krak batzuk ditugunean, nolabait kolektiboak ezin ditu erantzun. Ez duelako nahi, ez duelako denborarik, ez delako bere funtzioa, edo erosoagoa delako, ez, galdera batzuei ez erantzutea. Orduan nik aldarrikatzen duena da kolektibotasun bat espazioa egingo diona, askotan gertatzen zaizkigun krak hoiei, ez? Piskat justo aurretik hitz egiten ari zinetenaren hildotik, sinisten dut norbera aldatzen dela, norbera krisiak dituela, ez?
baina kolektiboak askotan ez du prestutasunik horri erantzuteko, ez? Askotan kolektiboak ez du asumitu nahi bere kidegoaren krak, krisi edo aldaketa hoiek. Eta orduan kolektiboak askotan arrastratzen zaitu jarraitzera alako korronte bat, ez? Orduan, nik esaten duana da politikoa ere badela nolabait krisi horietaz kargu egitea edo behintzat konstiente izatea. Eta orduan pixkate pelikula hor kokatzen dut, ez? Netzako importante izan da horregatik, ez? Ze nire antzera, militantzia politikoan krak ugari bizi izan dituen persona asko dago, ez? Eta niretzako aldarrikatu garrana da leku bat, edo inkluso iesaldiak planteatzea, bakardade uneak, retiroak, ez dakit, espazioak horri bide emateko, ez? Orduan horren alde nago, kolektibotasunen alde, baina horretaz kargu hartuko duten kolektiboen alde, ez? Eta pixkat pelikula bada alako aldarri bat, ez? Bai, zaintza, azkenean zaintzaz ari gara askotan. Bai, eta zaintzaren dimensio politikoa, ez ematen du politikoa dela bakarri, ez dakit, txostena, programa, puntuak eta neurriak, eta hori bada, hori ere egin behar dugu. Baina nik esaten duana da, badela politikoa ere krisia, ez, edo egonezina, ez? Eta horri dimensio, inkluso gainditzea dimensio intimoa, ez? Hori intimitatean elaboratzen duzu askotan krisia, baina intimidade hori ere politikoa da. Ze askotan norberaren krisiak eta norberaren intimidadeak beti hitz egiten du kolektiboaren intimidadeari buruz. Horregatik resonatzen, ez? Horregatik egiten dugunean, askotan pasa izan ditugun krisiai buruz bestearekin resonatzen duzu. Bat egiten dugu, bai. Nik uste dute, pixkat horti doala, pelikula. Bai, uñak, ez? Uñak txikitik hasi, baina azkenean den hori harrapatzen gaituztela alegia. Zuke badiozu pelikulan, Rosa Luxemburgoren esaldi bat, ez? Nere bihotza da enarena, nere kamaradena baino gehiago. Bai, eske irakurri nuenean esaldi hori izan zen, sekulako aurkikuntza, ez? Noiz irakurri zenuen, ze momentutan? Kartzelatik atera ondoren, liburu hori iritsi zen ere eskutara ondoren. Eta, oso ederra dira, Rosa Luxemburgoren kartzelako gutuna dira marabila bat. Eta bapatean, hori, gutun ederroien artean, bapatean esaldi hau irakurri nuen, eta esan on, jazta, Rosa Luxemburgo esan bazuen, nik ere esan dezaket, nire bihotza enarena da kamaradena baino gehiago, ez? Bai. Oraintxe bertan, ze sensazio gelditzen zaizu egia da, beste toki batzuetan ikusi dugula, lehenbiziko aldiz ikusiko da punto de vista jaialdian, martxoaren 14tik 19 ospatuko duguna, ez da Nafarroan. Bai. Euskal Herriratuko duzu, zure 1918 gau, eta gestoa eta dena egin du, ez? Zabarekin de, ui! Bertigo pixkat ematen du. Zer esaten dizu gorputzak? Ez egiteko. Opor batzuk hartzeko. Justo egun horietan, ez da? Bertan utzi filmea eta zamenga gero arte. Hori, egingo nuke guztera hori. Urduritzen nago, ez? Bertigo pixkat ematen ditze, azkenean badakit ere esango ditudan hainbat gauza, edo pelikulan ikusten diren hainbat gauza, lehen esan dizudan bezala, badakit igual nolabait arrotz sentitu daitezkela, edo izan daitezkela nolabait deserosoak. Eta orduan horrek jakina orduritzen nau, baina araberean nik pentsatu nahi dut nik egin duan prozesu hau jende askok egin duela. Eta naizela, ez? Bakarra eta lortuko banu konektatzea eta pixkat lehen esaten genuen afektuen trama horren inguruan hausnartu alizatea, niretzako positiboa izango litzateke, ez? Ikusiko dugu, zer dakarren. Nazioartean oso ongi funtzionatu du, baina karoan ez dut ere hemen daukagun karga, ez? Baina polita izango dare ikustea, desberdintasunik badago, ez badago. Nik usteet, honek zeharkatzen zaituela, filme honek zeharkatzen zaitu, nahio ez. Zeharkatzen zaitu. Zeharkatu zaitu. Bai, zeharkatzen zaitu. Tauzten zaitu, pixkat, bai. Eta nik usteet oso goza,
ederra dela batez ere hortik egin duzulako, utzi diguzulako askatasuna, ikuslegoak, ez, nahi dugun hori interpretatzeko edo ulertzeko edo sentitzeko, eta gila da gaur egun filmeetan eta hori asko ez dela ematen, ez da? Ez da ohikoa. Ez da ohikoena, bai, gaur egun, gero denetari dago, baina bai iruditzen zait gaur egun ikuslea garela, badugula alako pelikulak irakurtzeko alako desira bat beti nolabait pelikulek esan behar dute guk pensatzen duguna, ez? Edo guk espero duguna, edo guk ulertzen duguna, ez? Eta nik zinea egia esan egiten dut beste leku batetik, ez? Nahiago dut, ez dakit, nolabait zerbait sortzea, zerbait piztea. Naiz eta badakit horrek askotan ez duela hain zuzen ere ekartzen jarrea positiboa pelikularekiko, edo... Baina nik hortik egiten dut, eta bestela, ez dakit, beste zerbait egingo nuke, baina gustatzen zait, ez da provokazioa, da gehiago pentsaraztea, ez? Eta nik uste horrela hartzen dela, pelikula ez da provokazioa. Ez da provokazio bat, ez? Eta nolabait espazioak irekitzea, ez? Eta adibidez, pelikulan amaiera oso isiltasunean da, ez? Isiltasuna dauka espazio handia, eta ja hor zu gelitzen zara ere filman ikusi duzunarekin basoan sartuta eta pixkat zurea egiten, ez? Orduan, Intimitate horretara eramaten gaituzu, ez? Bai, saiatzen naiz, bai. Eta hori batzutan deserosoa da. Bai. Hori horrela da, baina beti izaten da aberatsa dozein kasutan ere. Egia da, filmea ezezko batekin hasi zela, hau da, filme hau etzen nuen egin nahi, hasiera batean, urteak pasa eta gero esan zenuen, agian bai, egingo dut, eta gero gainera, hor, zure ahotsa ez aurkitzeko, lanketa egin zenuen. Bai, kontua da, nik zinema ikasi nuenean Bartzelonan, hor lagun batzuk egin nituen, eta lagun horiek pixka jakin zutenean ere historia, kartzelan egon nintzela, epaiketaren zainen gola, eta horan flipatu ziren, ez? Plan, ze historia, eta horan hasi ziren, zinema ikasten zuten, eta hasi ziren, egingo dugu pelikula bat, zure historiarekin, eta ez dakiz ez, zebeitu ze pasa duzun. Eta hori nik sumatzen nuen lako karga bat berriz ere, ez? Ni justo nengoen Bartzelonan zinema ikasten pixka askatzen karga horretatik, eta berriro ere, nengoen norbaiten jopuntuan, ikusten zuenan igan zerbait oso fascinantea, ez? Ziren Portugalekoak, Bartzelonakoak, eta zure historia fascinantea da, eta nik esaten ni nago hemen. Pixka anonimatoaren bila, beste, saiatzen ere bai nolabait, anonimatasun horretan nolabait beste arantza bat edo beste zera bat egiten, ez? Eta horren esan nien, ez da pentsatu ere ez duzuen irekin egingo pelikula bat. Eta, egin zituzten alako saiakerak ni enteratu gabe, ni filmatzen, eta bar. Eta zure enteratu gabe? Bai, eta ni asarratu nintzen pilo bat. Eta kuriosa, zegero pasatu da denbora, azkenean nik erabaki dut egitea pelikula bat. Eta eskatu dizkiezu iruriak. Fascinazioaren kontra. Eta fascinazioaren kontra. Orduan, zekaro, ni hain zuzen ere apurtu nahi nuen hori, ez? Horregatik besteena ezen ere pelikula. Ze besteek egingo zuten pelikula bat, hain zuzen ere, berriro ere, nolabait ez, gorestiko edo jartzeko zentroan zera bat, ez? Eta orduan, nik justo esan non, baren egingo nik nire pelikula, baina horren kontra. Eta horren eskatu nizkien iruriak. Ona da hori, nola eman diozu buelta. Bai. Guzti horri, zeona. Bueno, Arantza, plazerra izan da zure filme ikustea, espero dut Euskal Herrian jende askok ikusi dezala mesedez, 9/18 gau. Ez zaituzte berdin utziko, zerbait moituko dizute seguro, eta hausnarketa pertsonala eta kolektiboa ere bada dena batera, eta ez ere era berean, bakoitzak ardezala hortik uste duen hori, eta zerbait eskuartean oraintxe, datorrenari begira? Orain bukatu behar dut tesia, horrekin nago, buru ez da gutxi. Ez aurten entregatu behar dut, urte amaieran, eta orduan pixkanago horrekin pelikula tesiaren parte da. Ez dut esan, baina, egitut tesia Lisboako Unibertsitatean, eta, pelikula da tesiaren parte. Begira ze ondo, ze txukun gelitu zaizu, behintzat tesiaren parte bat, bai. Eta bai, kendu dut erdia, beraz. Arantza, plazerra, punto de vista ikusiko dugu elkar. Bai, alaxe. Zaindu, eta laster arte. Bai, mi esker. Zan ondo, aio. Aio.
Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Egia behar nion etzan, egia nire egia, asmoan dia baina. Azaroaren amaieran kaleratu zuen Ruper Ordorikak Amugeta to Yours bere azken lana. Santanara kantua izan genuen aurrerapen eta Marileko bidetik, bigarren kantua publikatzearekin, aritu ginen arekin telefonoz, diskoak ordu gutxi zituen eta lehen entzunaldi azkar batekin heldu genion Ordorikari. Eta itzordua ere egin genuen aurrerago eta lasaiago gurean aritzeko. Eta denbora izan dugu kubatar koloren distiran murgiltzeko, barakoan kresal azalean itxasteko, bustitzeko, kopeliako ilaran elatuaren zain egoteko edo portu onera arribatzeko nahi horri jarraitzeko, baita diskoaren defentsa zuzenean entzuteko ere. Eserita eta lasai entzun daiteke Amugeta to Yours, gidatzen, oinez, etxean edo aireportuetan barrena, baina badirudi norabaitera bidean entzuteko diskoa sortu duela Ruperrek. Alaxe dio, Santanara noala, kresalaren usainak zure aldera naroa, kaialdera noani, zure gana pozpozik, edo sidekarroan, azkenez bere bila, zeren eta denborak, sasiz beteko duen bideskan gabiltzan boleroan bezala. Eba Linazasororen hitzei esker ere bagoaz, Marieleko bidetik eta atertzen duenean, Marianautik pasagaitezke euria eta gero. Ertzetik noa dio Oñatiarrak Amildegiko ertzetik, Vladimirrena kantuan eta abiatzen da itxasertzeko usategira arratsero, barako aura. Baina finean, Garizumako haizeak lanarekin ezagutu genuen kantu arekin bezala portu onera arribatzeko nahiari jarraika, kresal usaina sentituz barruan finean. Sentituz. Arratsaldeon eta ongitorri, bigarren kafearen laborategira Ruper Ordorika. Eskerrik asko, arratsaldeon. Lehena ezinbestekoa, diskoa modu askotara entzun daiteke, baina sortu, badirudi mugimenduan sortuta dagoela, ez dakit Kubak hori dakarrelako edo. Bide luzea egin du disko honek bai. Besteak bezala, baina nik uste lehendabizi neure burua horri kokatzia asko kostatu zaidala, ez naizelako malgutasunaren errege. Eta aspaldian bada, nik Kuba bisitatu nuenetik lehendabiziko ustut 30 urte baino gehiago badiren. Eta poliki ezagutuz joan izango mundua, hango kantaera ere bai, naiz nire berezko iturria beste badan, eta horrazitakoa naiz, eta horri jarraiki. Orduan beti ikusi izan dut beste baten lana bezala, hango musika, horregatik bide luzea. Hor bada mugarri bat bide horretan edo bidai horietan duela 12 urte edo gertatutakoa, eta badirudi hor buruan zerbaitek klik egin zuela eta pentsatu zenula. Bueno, akaso gertatuko da inoiz edo hasi zinen, ez, musika hartan gehiago murgiltzen. Bai, nik egiten nuen lehendabiziko partea bakarka, eta euskaraz, imaginatu Matanzasen edo edo zakit, Cienfuego zen, hola, denek flipatzen zuten. Baitute ez bakarrik hizkuntza baizik eta estiloa ere eientzako, baina bigarren partia zanango orkesta bat, eta kantu pare bat egiten genituen elkarrekin, da hoi dena antolatu zuen nirantzinako managerrak, Matxitxa, Mutrikuarrak, eta bera 30 urtez edo Habanan bizi da, eta erudito bada hango musikan da, lehen hemengo manager historikoa zan, eta areke esatetzian, Ruperin biardok zerbait hemengo, eta xiliko nahi, Matxitxa ez bai, holako, eta azken egunean bagen euskan 1 peso
bildu genituenakan zeran eta esan nion, deituik hola hiru hemengo musikarik eta egin behar dugu ensaio pixkat ordaindu, sos batzuk, ez? Eta erduan txertatu ginean Jaroldi Abreu, diskontako perkusionista gorena, Txutxo Baldesek esaten du Kubako perkusionista honena dala, atxizan laguna da. Gero Fino, Lázaro, Rivero, gero ez dut berarekin diskoa grabatzik izan, baina kontrabajoan, da beste bat, etxe baten azpian, jarri ginen da, nik ez nuen deus preparatu bat, igual hasten nintzen demagun, ez dakizure, txera, noa, hola, eta orduan esaten zuen Jaroldi, demagun, guauanko, eta orduan hasten ziren, jotzen nire atzien da nik esaten, zeute dago, eta inun esan dut eta agerian dago, baina benetan etorri zitzaidan irudia ura da, eta baina errepikatzen dut, ez? Gure ni mutiko denboretan da Oñatin estazio onduan bizi ginen, eta Oñatiko estazioara aleatzen zen Tren Basko Navarro, el técnico deitzen zitzaiona, Lizarratik, Bitorixan barna, Gasteizen barna, Bergarara eta Oñatira egiten zuena. Orduan hango jefiak uzten gindun mutikoak urrengo apeaderoa San Pedro laino joaten, kilometro bete, eta han jarri hango zurezko, hango eurrezko bankuetan, da martxan hasten zanean lokomotora zarra, sensazio hori neukanik, alako indar batek eruan da bezala, baina bitxikeri bat bezala, hori da gira, eta matxitxan zeuen, hauin behar duk, hola, pentsa, 10 urte baztu dira. Eta, gainera, lokomotora zahar hori martxan jartzen denean, iruku batar musikaria hasten direnean euren patroi erritmikoekin, eta pentsatzen dut, musikari zurrunaren, ez, lauko konpasaren musika horretan dabilen musikaren gorputzean ere, tren zaharraren moduan zerbait ez oso xamarra dela, ez, badela hemen kolpe bat sentitzen ez dena, ez? Era bat, bai. Nik gerrian ondarrotarrez esateko eskobako palu daukat. Ez naiz hortako. Eta horregatik, kantutxoak eta hasi nintzenean ontzen hango aburuakin, ez da. Lehenengo gauza egin nuen hango klabera egokitu, hau da, gure lauko hortatik atara. Eta hartarako, behira orain kantuan antzetik entzuten dudan Eduardo Lazaga Gasteizen ezagutu nuen, eta arekin egin nuen maketa bat, txekeatzeko, ez da. Ni biok aurrez aurre, eta nik kantatzen duen, da bera, ongi, eto me gusta, eta orduan, ohartu nintzen, asmat bidia beintza hildoa egina zegoela, ez da. Aipatu genuen aurrekoan ere, ez, helburua bazela disko hau Habanako giroan eta bertan grabatzea, behintzat zati bat, pentsatzen Matxitxeak eta Angel Katarainek eta bazutela hor eragin bat, ez, zoa zara eta... Dena geneukan, dena hartuta, genuen bira oso polita egiteko, ni hemengo bi musikariekin, da hango gure lagunekin, musikaria undixak, inundiran gorena, eta gero estudioa ere bageneukan hartuta, Matxitxak hartuta, hain zuzen ere Pablo Milanesen estudioa, eta tiketak eskuan geratu ginen, izan zen duela 2 urteko apirilean. Eta diskoa gertatu da, eta aztertuko dugu nola eta zeinekin, baina ez dakit guztiz Kuban gauzatutako diskoaz izateak pena puntu bat uzten dizun, edo onartu duzun gauzak etorri diren bezala ere lan ederra sortu duzuela? Bakizu disko bat ez da une bat baizik, oroar, garabatzen duzu, eta orduan badakit bestelako zerbait ateatzen altzala, han egin ezkero nahi genuen bezala, baina zer dien gauzak, atzeratu behar horrek eta nik uste ekarri dituela urak neure errekara gehitxu hau, ez da. Eta uste du diskoak eskertzen duela horrekari. Nau, seguru, ez? Bakizu, Matxitxe igorri nion lehen da biziko maketa eta hasi ginen, hemen Julitori deituko jo trompetarako ez dakit zer da, hola. Eta bigarrenean ja sartu nion ni kantuan.
Eta zian, hau aldatu da, hoia da Ruperren disko bat, hemengo musikarekin, ez da lehen, bakizu, hautsi gabe eta beste zerbait. Hautsi gabeko abesti batek dena jasaten du, ez? Eta ez dakit hona ban, hori, baina nola gertatu da, eta nik uste dut onerako izan dela, denbora hori. Gertatu da, Kenny Bolesen Donostiako jasaldian zegoela, Dani Perez gitarrista argentinarra Bartzelonan bizi dela, Jaroldi aipatu bezala Txutxorekin zebilen hemendik biran, Lino Lores ere harrapatu zenuten, errealitateak beste gidoi bat prestatu du, baina ez usteko on askoak izan dira, azkenan diskoa sortu dutenak, ez? Egun ginean, justu, uztaila arte, aurten, iran, 2001ko, uztaila arte zai, iakuak, mugak zabalduko zituen. Eta ez, hori ja ikusirik ez zala hori gertatuko, bigarren txandariekin ion. Lino, Edi, trompetakin, hori. Baina ordura arte, baseak hemen garabatutan euskan, bateria gringo bat, ez da? Nueva Yorkekoa, uste bere 9. diskoa da, nirekin, eta hori jasaldian zeuen, Danik nirekin jotzen zuen aspaldin hemen ere ikusi duzu inoiz Tolosan. Eta biak dira gehitxua oiaz mundukoak esateko modun, baina Danik banekien egingo zula lan bikaina zen eta gitarrista aparta dan izateaz gain batzutan soño probetan lasten zan, bakizu, volver con la frente marchita, guztiz beste estil, eta nik esaten baino, Dani, zuk egin beharko zenuke, nun baitien pieza horiek, baititu arreglo zoragarriak, txakarerak, eta bakizu, eta pensatu nun, hau da behar dudan gitarrista. Momentu hontan egokiena. Eta gero, hau Jaroldina gauza bitxia da zen, eta Txutxoke egiten ditu Europa bira hundiak, baina hartzen dute ostatu Malagan. Baituzte hor Kubako, bakizu zea, ofizialak, hor egoitzak. Baina Jaroldik badu lagun mina, baxen afartar bat, txangala, nire lagun zaharra, soinu teknikaria, garazikoa, eta euskalduna, eta hori Habanan bizi da, oainan dago, erditxka. Eta Jaroldik nahiago du hemen gelditzea. Eta orduan besteak erretiratzen dienea Malagara, bera Donibanen gelditzen da txangalarekin. Eta orduan baitu nuen, baita ere. Hori izan zen. Beraz, gertatu dira ez, hainbat, eman dira hainbat egoera, disko hau arazo guztiak medio edo Kubara ezin joate hori alde batera utzita ere, ahalbidetu dutenak ez? Egoerak eta jendeak laguntza handia izan dut. Disko guztietan bezala, baina egitzen dako guzti dut diskoa honek gehiago, jende askok lagundu nau, nire lagun guztiek hasieran pensatzen duten nire harrikada bat zala. Baina gero poliki, bai. Lehen aipatzen nuen bezala berreskuratu dituzu, haizeak Garizumako eta entzuten ari garen zorioneko moian hau. Baina nabari da kubatar musikarekiko errespetu hori ez, ze ari zinen hitzetan irlaren giroan edo arke bultzata, baina musikalki bertako koloreak itxaron behar izan du, benetan ez, azken diskonetan topatu arte, konbikzioa, motivazioa eta guzti, eta kantoiak ekarri dituzu, oren bai, kubatar musikara, naiz eta Kuba dagoeneko bazuten ez? Bai. Bi kantu hauek hautatu nituen lehenagotatik espreski mintzo dielako hangoaz, baina baitut beste batzukan idatziak eta hori jakinik irakurri ezkero atxeman daiteke bide hori ez da. Baina nire jakintasuna ere, zera da, ez importantea guzti honetan, hau da nik hau kantu hau grabatu nuenian Ben Monder da Nueva Yorken grabatu nuen, lehendabizikotz, eta nik banekien kantu honek barruan zeukala txa hau, ez da? Zeukala bakar, ez da hori. Baina ez nekin nola heldu. Eta hor dago. Zoriona deritzan moian jarritanago.
diskoaren hitzei erreparatuta aipatu dut lekuak oso presente daude eta lekuetarako bideak eta aruntza noa eta banoa hoiek. Baina jendea ere bai, neurri batean sarriren hitzetan ere nabari da, guagua barruko jendea edo jendea ilaran, kopeliako ilaran izozki bat erosten. Aurrekoan Victorio Eugenian zuzenean ere aipatzen zenuen ilara badela, ez, Kuban denborarekin eta bizimoduarekin lotutako realitate bat, ez? Bai, da gordina, momentu honetan urte txarra pasatu dutean, eta ez, akizu Kubako kontuak beti esan ohi dut, ezakit, egin ditzazizu diskoak nun nahi, ez? Inglaterran, Frantzian, edo estatu batuetan da inok ez dizu galdetzen, leku hoiei buruz, baina Kubari buruz bai. Kuba delakotz ikuru bat. Ikur imaginarioan, edo ideologian, edo alde zein kontra, eta hor parametroietan sartzen da, ez? Eta handik heltzen diren irudiak askotan hori da jende hilara bat. Eta gero, pensatzen hori, ezkenatokian esan nuena da hori, imaginatu hemen gure lehen munduan 3 hilabete pasta gero etxetan sartuta ze gora bera datozen prezioak igo, ez tala aleatzen ez dakize txip, ez dakin orako. Imaginatu 40 urteko embargo bat, konsumo gaiekin, nun egon goinateken mikro honekin hitz egiten, ez, seguru. Ez, hori gabe. Hori seguru. Orduan, bere horretan jarri behar da hango egoeraren puska handi bat, ez da? Horrek ez dezake inolaz ere justifikatu, eta are gutxiago kanpotik iritzia eman, turista guziok egiten dugun bezala. Bizitatzen dugun lekuetaz, errealitate oso komplexua da. Baina hori izanik, magun, zuka Habanan Europari hiritartzaren partetik aliatzen dira neguan hartzaldeko seirak, eta halako, ez izango beldurra, baina sentitzen zuz, kalea osuan farola bat dago. Dena da, inoiz, zukalde batetik atetzen bada argia da, 20 voltioko argi, eta gauza horiek guztiak gure imaginarioan ja ez du ikusten argiri gabeko hiri bat, gauza bakizu ez, beldurgarria. Eta borrokatu dugu, gainera horren aurkale, espazio seguruak lortze aldera, eta ez, badago. Baina gero, nire burua jarri dudanean hango kantuak egiten, atez izit kantu zoriontsu eta eguzkitzu hauek, ez dakit zergatik. Ez zait bat berare atera beste alde horri buruz. Ez da gauza taktiko bat izan. Hola gertatu da. Aipatu du, Joseba Sarrenandia, aipatu du, Ruperrek berak zuk zeuk egin dituzolein bat hitz, badago, Eba Linaza Sororen hitz bat hemen ere, aurrerago elkarlanan aritu zarete. Ez dakit, beste ikuspegien bilaketa bat ere bazegoen, bestelako historiak? Hori eguneko bizitzan da, Ebarekin, ez da, eta daramat, eta orduan polako kolaborazio kreatibo nik aitortu nahi izan dudana, hori da besterik gabe. Baina bai hori eta bai sarrirenak badira modalidade berri bat, ez direlako testu baten gainean egindakoak. Baizik eta nik hain zuzen ere demagun bezakite bugainbilen usaina da prosaz agertu zen, eta puskaka. Orduan errepika behar badan nirea da, eta horregatik sinatzen dugu bai hori eta bai Ebarekin sinatzen dugu elgarrekin, ez talako, niretzako oso nahi nituzke, nik gehiago nahi nituen sarri denak egia esan. Baina ez da tokatu, beste giro batean ginean. Bada beste kantu bat berezia, eta uste dut, azalpena ere eskatzen duena, hain zuzen ere Vladimirrena, hau? Bai. Ertzetik noa amildegiko ertz. Vladimir Visotskiren Koni Praibered Libe kantuaren gainean sinatzen du diskoak, eta pentsatu dut, hau lanak irakurtze hutsarekin, baina kantu horren gainean eta figura baten gainean egindako kantua dau. Beste modelo bat jarraitzen du, beste kantu egiteko modu bat edo esango genuke. Bai, berez uste dut itzulpena izango litzakela zaldi temosuak edo hola. Orduan bere adikzioi buruz ari da, Visotski gazteri giltzan,
Eta jakin... Bueno, Bisotski kokatuko dugu, kantu gile, aktore, zinema gile uste dut ere izango zela momentu ematean. Nik enuen ezagutzen, eta horrek ere bere lekzioa dakar, da ni buruari aitortzen dio dana, bizi guzian iruditzen zaigu eskura dauzkagula, eta ni bezalako musika zale batek, musika ipar-amerikarra eta hori dana, eta nun eta Kuban ezagutu nuen, Soviet Batasuneko persona hau, beste asko bezala, beste autore asko diskuritu ditutan, gure radarretik kanpo daudenak, gu haien gandik gauden bezala askotan, ez? Mundua ez delako saltzen digutena, baizik eta askozaz ere hau nitzagoa, evidentzia guzi horiek, eta orduan deskubritu nuen poema liburu bat. Baina esan behar dut, orain argitaratu dala Espainian, Bisotski, Galiziako argitaletxe batek. Eta gero jakin nuen kantari bat, idolo bat zan, Rusiako, Soviet Batasunean. Eta bere kantu bat hasi nintzen miatzen, eta behin dut berzio izisa liberrimo bat, ez dakit zilegidan ere, hainbeste aldetzea, baina eta testua ondu nuen iparraldean ezagutu nuen rusiar baten bitartez, itzulita, eta esan nion Bisotski. Oi, Bisotski hemen nauzu, zure kantua dantzut, Habanako goi zale gerana. Aurrak eskolara doa. Aipatu dut, denbora izan dugula zuzenean disko honen defentsa entzuteko, izan ere larun batean Victorio Genian izan nintzen, eta kontzertuarekin eta diskoarekin lotutako lehen hausnarketa. Nik faltan bota nituen, bereziki bi kantu, baina badakit ikuslegoan beste hainbat jendek ere, faltan bota zituela disko ontako bi kantu, eta pentsatu nuen tira. 2 hilabete inguru dituen disko batean 8 kantu egin, eta norbait kantu eskean edo kantu faltan ari bagara, hori disko bat eta esan daiteken gauzarik onenetako izango da. Bai, egiazki, ez dakit, bakizu ez da biderdi bat hartu beharra zegoen, eta tresero bat, eta 6 lagun eramatean nietako da, benetan goaikarri ez, ara, ia gehitxu hau ezin nuen, baina pensatzen dut kantu horiek balada horien gatik harituko ziela, ez, Sidekarroan. Nik Sidekarroan eta Marialeko bidetik, bi horiek adibidez. Nik ere maite ditut, bai, ez dakit inoiz egiterik izango dudan, nik uste hor funtseskoa dala, beste instrumentista bat beharko genukela. Ondo egitekotan, ez da. Eta, gero, esan duzuna, dut uste 8 kantua, 8 kantu nahikoa dan, disko bat. Bai, izango da, noski horregatik, diskoa oso defendatuta eta ondo defendatuta dago, ez? Eta hor, hori izan zen burua uste handi bat, hor nekien pensatu nuen talde bat, era bat berriztea hortarako, eta horoitzen naiz behin, hain zuzen lehen aipatu duzu Katarainekin izketan, eta esan zian, ez duzu zertan hori egin behar, nahiko duzu, esan nion, Angel, oain argi bat zabaldu zaite begien aurrian, eman diazun ideia horrekin, hau da, nire taldeari gehitzea. Gehitzea, ez da. Eta hori egin dugu, eta ustez, eta ondo, baina beste lenguai bada, beste mintzaira, beste materiale bada kantu hauek, eta orduan gero nire kantura bakizu betiko, nirekin geratu, fasfatu, zaindu. Martin Larralde. Martin Larralde tumbadora batekin entzun genuen. Bata. Hori da, bata. Instrumento erlikioso bat. Eta subdivizio hiekin nuen sekulan pensatuko, eta hori ez zen bakarrik Kubara joateko izik eta itzultzea. Horre, aipatuko dugu, oiko edo azken urtetan oikoak izan diren Asier Oleaga bateria eta koruetan, Arkaitz Miner oiko moduan, gitarra elektrikoa, biolina eta mandolinarekin, baita koruekin ere. Duela gutxi hemen izan genuen Lutxo Neira, Mikel Azpirozekin ibili zen, bajo elektrikoa eta kontrabaxuarekin. Berreskuratu zenuen, aurrekoan telefonoz ere aurreratu zen egun Nando de la Casa izango zela, momentu batzutan
treseroaren lana, ez baino tres batzuk ere entzun genituen hortik, eta Eduardo Lazaga diskoan ere parte hartu duen musikaria, perkusioarekin, perkusioa eta arima, esango nuke ez, ematen diola, ze hor bada momentu bat, bai Asier Oleagarekin, bai Argaitz Minerrekin elkar begiratu, zu frontman posizioan den horretan, eta ikusten zela iruki bat horre kimika handikoa eta elkar eragin handiko ez? Eduardo txaranga baneran jotzen zuen, musikari handi bat, bere estiloan. Bere aita du Enrique Lazaga Guirero Mayor, Kuban, Buenavistako, eta, musikari bedeinkatua Kuban, bere aita, eta berak ezagutzen du oso ondoango musika, eta zorioneko aurkikuntza bat izan da. Gure Euskal Herriko hiritarra dalako. Gasteizen bizidoko erespanaiz, ezta? Bai, oantxe bilakatu da espainola, taldeko batek esaten zion, ni bizi guztian espainol izateari utzi nahian da, zu berriz baina espainol eintzara. Eta atzean zaindu maite duzun hori jotzen. Eta karnaval Ibilizarete, beste batzuen artean, ez dakit baten bate bertan bera geratuko zen, baina aurrikusia zegoen ez, Amaia Antzokia, Arriaga Bilbon, Landako Gunea Durangon, Bastartxo, Musike Barri, Victoria Eugenia, Tolosako Leidor oraindik gertatzeke, Otsaiaren 11an ondo bidean, ez da? Eta Elgoibar ere bai. Hortartean Elgoibar ere gehitu da. Bai. Eta Fini. Hori izan behar nizun, amaitzear da, eta hemendik inork ikusi nahi badu, eta uste dut merezi duela Ruper Ordorikaren Kubarako bidai berezi hau zuzenean ere dastatzea, azken trena dator. Bai, hasi zaizkigu udarako oi hartzun batzuk heltzen nahiko luketela agian, bakizu, baina jangoiko agura badao, Bizkaitarrek esaten bezalatzen, eta ez dakigu udan ibiltzeik egongo dan, nola, eta hori da tokatu zeigun testu ingurua, eta alde horretatik iaia mirari bat ere bada, egin ditugun 10 bat kontzertu horiek gauzatu alizatia, gainera erdian heldu zien muga berria, galdaketak eta Heterogenia blokeatu zituen salmentak, Arriagak ere bai, holaxe, kontestu hortan lenguan entrevista batean atezitzaidan hitz bat espainol, erdeaz hain hitzen da atezitzaidan impertinente, ez da, eta hala da, dirudi iaia impertinentea musika zaritzea, eta soi hauetan batzuetan, ez, eta kontestu guzti hortan gertatu da, bai. Eta ez dakit, baina bai, gure asmoa da hor bukatzea, eta badu gainera bigarren arrazoi bat, lehen aipatu dira. Galetu dut, baimen askatu dut, Ruper, aurrekoan telefono esan zenuen, gero martxorako bazetorrela proiektu berri bat, eta ez dakit horren inguran galdetzerik dagoen baiet esan dit, eta galdetuko diot, zer da torba edo zer du eskuartean, Ruper? Berria ez dakit esaterik dagoen zen, eta astekoz duela 5 urteko proposamen bada, lehenengo ezetz, refusatu nuen pare bat urtez, Aero hasi nintzen pensatzen zendako ez, eta hori da, egin behar ditugu 5 emanaldi Euskal Herrian, Gaiarren, Iruñan, Gasteizen, Printzipalean, Senperen, Eibarren, Kolizioan, da Bilbon, hautsi danfora, hori da, nire lehen diskoa, hasieratik bukaerara, Bernardo Atxagarekin, eszenarioan, eta Vicente Martinezekin, eta hori da jende batek nahi du hori, duela 5 urte, eta azkenean, hor sartu naiz da horrek da disparate handi bat. Duela 40 urte kantatu gabeko zekin hasi garaia, ensaiatzen, da antipodak, bakizu. Galdetu behar dizut, eta gainera galdetu behar dizut ez jakintasunetik. 80an jaio gabean nintzen ni, baina atzera begirare jartzea banuen, ez dakit ze musikarik bakarka nola egiten zenuen orduan hautsi danforaren defentsa hura, Ruper? Hautsi danforako oso gutxitan jo genuen, Euskaldun jendiak, ez dakit nola esan, aguantatu du inun idatzi ez dena, ni ikusteakin imaginatu zazu, zeran sufriarazi ditudan batzuk, nire konzerto zehaiekin, baina nik neukan talde ikaragarria, Angel Zelada baterian, Jose Difur, bajoan da Vicente, Lauro ginean, gero Jose eta Angel Orkesta Mondragon era joan ziran, baina hemen zebiltzate musikari
Angel Gerora mugalariekin ere aritu zen edo Okernabil? Baita Bai, ezta? disko batzuk, baina, bueno, gero ibili da, bakizu. Bai, gure bateria nazioarteko horietako bat, ez? Hori da. Eta, bai, hori izan talde aski potentia. Eta, datorren proiektu honek nori izango ditu bide lagun, ohiko musikariak lehen aipatu ditugunak? Gehi Vicente, bera da gitarrista hor, hemen, mandolina hemen. Hautsidan fora Baitu 42 urte garabazi horrek. Eta orduan hau nahi zuten 40 urterako, loraldiak bakizu Bilboko horrek, eta ezin, pandemiak 2 urtez atzeratu du. Da, orain tokatu da, eta Bernardo Baietz esan du, eta parte hartuko du, bere intervenzioa, bere irakurtaldiak, eta diseinatzen ari gara, baina Laster zabalduko da hementan. Ba, ez usteko goxoa eman dion euskal musikagintzari Ruperren berri honek. Zuetzinan hemen zaukazu. Ez honen sufritu orduan, orain baduzu. Aukera eta beharra, beraz. Publiko berria. Bueno, agurtu egingo dugu, Ruper. Ordorika, eta agurtu egingo dugu gaurko saioa bera ere, dagoeneko arratsaleko 6ak buelta-bueltan ditugulako, baina intzena amaitzen ari denez eta oraindik tartetxo pixka badugunez, gaur egun oraindik ere aipatzen ari garen zuzeneko honetan ere fasfatume entzun daiteke, eta uste dut kantu hori aukeratuko dugula. Gaurko bigarren kafea agurtzeko. Maitena Salinas, datorren aste arte ondo bada, ezta? Bai, alaxe izango naiz hemen. Zugo Juri bihar txintxo ezta? Bihar musika gehiago daukagu, 6 urteko jokin dator, jarraituko du arratsaleko 4 zuekin, eta zuri Ruper, mila esker benetan gaur gurerako bidea hau egiteagatik, eta disko hau gehiago zagutzen laguntzeagatik, izan ondo. Eskerrik asko zabera. Laster arte. Eta zuri entzule bihar sandakoa arratsaleko 4 hementxe izango gara, naiz irratiaren sintonian, bigarren kafean, hala, bukatu ondo, aste arte hau. Fadoa zintristean diote Muito obrigado entzuten da bazter batetik 53 urteko gizonak lanezan Badu gidatzeko dokumenta edo zein lan hartuko luke premialarrian Behara bada, dagoenerako bota du burua dio. Maite hauna, bota ditu kutsarea ez bata, faloa esan nahiko duzu. Nik ere maite hau, utzi du betiko leioa, eta bildu zaio dolaudarekin Arrazoina daukan Ventura zalen sasoia amaitu den Eta atzo bezala esnezko ibaia Obsesiboki vegetalen azpietatik Lurrak orain ere infinitoak ditun auroinatipientza Baina nondira eroeak imagina ezin jatun beste lopeagirre bat Hauzo morroen gisa akabatzen gaitun Gure azken orduak lore ximel duenen palagua Asfixia zikin arkitzen dinagu krubitxeta Congeladore made in Germany horretan
Keep calm and bigarren kafea.